Egun on, ongi etorri eta eskerrik asko webinar honetara apuntatu zaten danoi. Bueno, ni Ariane Kareaga naiz, Mondragon Unibertsitateko Humanitateak eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko Lanki Kooperatibismoan ikertegiko kide, UESIko irakasle eta ikerlari. Kofabrika programako koordinatzaileetakoa naiz, eta programan barruan nagusiki, formazioaren arduraduna naiz, bidelaguntza batzuk itxi proiektuei eta ikerketa eta sistematizazioan parte hartzen dut. Gaurko saioan egokitu jate Kofabrikatik saio hau, gidatzea eta dinamizatzea. Dakizuenez, Arantzazun egitekoa ginen jardunaldi batzuen lehen zatixa da hau. Hiru saiotan banatu dauz eta aurretik urriak 30ean Beñat Irazuek eta bixok kokapen saio bat egin ginuan, esplikatzeko, zela hiru bloketan edo hiru zatitan egingo ginuan. Gaurko saioa izango da hiru horretako lehena, bigarrena izango da, urtarrilak 15ean, eta azkena izango da urtarrilak 29ean. Bukaeran, ipiniko, bai txatian eta bai gogoraraziko zein dan programa. Eta, saio honi kokapena egiteko, guk uste dugu demokrazia, pribatizazio edo demokrazia bizi dan pribatizazio honetan, udalgintzan eta ekonomia sozial eraldatzailea edo ekonomia sozial kooperatiboan arteko lankidetza, inoiz baino garrantzitsuagoa dela. Eta, herri eta komunitateak indartzen jarraitzeko eta hor, udalgintza edo municipalismoa, eraldatzailea egiteko, ezinbestekoa dela, herri eta eskualdetan, prozesuak abiatzea eta, gure asmoa bai da herri eta eskualde horretako prozesuetarako, tresnak, esperientziak eta baliabideak eskaintzea, Kofabrikatik eta saio hauetan sortzen dan, jakintza, esperientzia eta tresnetatik. Gaurkoan udalgintza eraldatzailea, lurraldeetan garatzeko gakoez arituko gara. Hola ipini hau izena, udalgintza eraldatzailea lurraldeetan garatzeko gakoak, dauka izena gaurko saioak. Eta, gaian kokapen teorikoa itxeaz gain, be bai, gure hizlarixak emango da, prozesu eta esperientzia batzuen, berri, bai, ez? Lehenengo hizlarixa Izaro, Elortza, izango da, Izaro Elortza Arregi Oñatiko alkatia da gaur egun, eskerrik asko, Izaro. Oñatiko udalak azkenengo urtetan, Arantzazun kokatu izan zuenez, Kofabrikako jardunaldiak, estuki kolaborau izen dau, eta, hortan lankidetza eta elkarlan, horretan sortzen dan, horrekin, eta jarraipena emotea nahi dotzau. Bigarren hizlarixa Isa Alvarez izango da, Isa Alvarez Bispo, Redinal sareko ikerlarixa da, eta berana izango da bigarren interbentzioa. Eta azkenik, Peio Otxandiano Campo, Sortuko herrigintza arduraduna da, eta berak be bai, beran gogoetak konpartituko dauz gaur. Gaurko saioan, Miren Larrea be, aurreikuste zan, kontua da Mirenek azkenengo momentuan, arazo pertsonal batzuk eduki dabela, eta gure asmoa bai da hurrengoan, igual urtarrilak 15ekoan edo urtarrilak 29koan, bera agenda eta disponiblea dela, lekua itxea be bai, beran, bera kontatzeko daukan horri be bai. Orduan, aurkeztako Miren Larrea, hurrengotan, egongo da gurekin. Beste barik, eskerrik asko, guzti hau antolatzeko, baliabideak eta disponibilitatea, mondozkoen danoi. Posible eitzen deben eragilei be bai, Oñatiko udala aipatu dugu, baina be bai, Gipuzkoako Foru Aldundiak referentzia egin ditzau, fabrika, azkenengo gutxienez, ediziotan, sustatu eta lagundu eta bide lagundu da belako, Gezki ikertegi zei be bai, eta, Kofabrikako kide dalako E H U-ko, kideei, Olatuko P sariai eta, Kofabrika danon artean antolatzen dugulako eta lankidetzan eitzen dalako, gure eskertza eta aitortza, bai. Beste ibarek, Izaro, zure txanda izango da, parte hartzaileei gogoratu hor, txatian, zuen pantailen eskumakaldian, edozein momentutan,. galderak edo bota zenkiela, eta gure asmoa bai dala jarraixan itxia, Isaro lehenengo, gero Isa eta azkena Peio, eta bukaeran, bueno, zuen galderei heldu, ero danok berriz oholtzara igo eta danon artean eztabaida ero hausnarketa batzuk konpartitzea, eta, bueno, hor daukazuela aukera txatan bidez parte hartzeko, bai. Beste barek Izaro, zure txanda, eta eskerrik asko. Bueno, egun on danoi eta, bueno, lehenengo eskerrak emotia webinar hau antolatziatik, apustu hori egiteatik eta zela ez bertan parte hartzeko aukera emotiatik. Bueno, Arianek esan dauen moduan, Coopfabrika, doia ja urtetxo batzuk Arantzazun jardunaldiak antolatzen, hau hirugarrena izango litzateke, eta guzti hauetan, Oñatiko udala hor izan da, ez da, elkarlanian aritu da, bueno, jardunaldi honek babesten, bertan parte hartzen, eta zela ez bertatik be ikasten. Aurtengoan, ezin esan da egin, egoerak ez dosku itxi hori antolatzen, baina, bueno, saiatuko gara, Arantzazuk dakon, bueno, ekosistema hortan sortzen dan, ez, girotxo hori edo, bueno, ematen doskun hori nolabait ona ekartzen esentzia hori. Egia da, eta, bueno, apustu hortaz, egikian aurrera egiteko apustu hortaz, bueno, eskerrak emotia, izan be, bueno, pandemia hau etorri da, eta ez dosku itxi era presentzialian egian, baina bai uste dut oso garrantzitsua dela, bueno, gai hau honaik jorratzia, mahai gaineratzia, lantzen jarraitzia, bueno, denbora gehiago, luzatuaz, utzi baino. Eta zergatik ikusten dute garrantzitsua dela, bueno, ikusten dudanok, ez da, aldaketa batian gauzela, esparru ezberdinetan, aldaketak datozela. Alde batetik, bueno, uda mailan edo udala eta herritarren arteko erlazio hortan be, ez da, azken urte honaian ikusi izan da, bueno, erakunde publikoen gainean, sinesgarritasuna jokuan dauela, lehengo eredu zurrunek, ez dauela balio, eta beste eredu batzu bila gabiltzela edo formulen biharra dauela. Izan gardentasuna, herritarren parte hartzea, gobernantza eredu berriak, bueno, hitz horraik danak eta praktikak, gero eta ohikoagoak dia gurian, ez da? Bueno, izan daiteke jendarte kultuagoa, kritikoagoa, ahaldunduagoa daulako. Bueno, guk geuk behintzat hori bultzaketan, saiatzen gara. Eta, bueno, orotarrera gizartean, ez da, bai dauz, erronka oso potoloak ditugunak, izan klima aldaketa, ingurumena, iraunkortasuna, zaintzan inguruko lanketak, lanan etorkizuna edo, bueno, edo eredu ekonomikoen inguruko, hausnarketak, ez da, eskatzen dauenak eta aldaketak. Honi guztiari dudabarik, bueno, era kolektibo batian erantzun behar diogu, eta nola ez, udaletatik be bai ja. Guk bai uste du udalgintza edo udalan papela, oso oso garrantzitsua dela eraldaketa hauetan, herritarrengandik gertuen gauden erakundiak gaielako eta beste instituzioetan be eragin ahal dezakegulako. Bitartekari lan horrek egiten ditugulako askotan. Badakigu eraldaketa horrek herritik datozela, herritik instituzioetara, eraldaketa sozialak direla, eta, bueno, udalok hor izan behar garela bidelagun, ez da, horrek bideratzen, eta testuinguru horrek, sortzen. Udalok gaiela, bueno, eraldatzeko tresna baliotsuak, ez da. Eta Oñatin kasuan, Oñatiko udala ere, bueno, azken urteotan badabil pausuak emuten, herritar eta erakundeen arteko harreman horiek, beste modu batera egiten, hauek bideratzeko oinarriak jartzen, formula berriak asmatzen, eta, bueno, bagoaz pausutxoak emuten. Azken batean, herrigintzatik datozen mugimendu horrei danak, ez direla gutxi Oñatiko kasuan, bueno, babesten, eta kasua kasuan laguntzen eta aitortzen, bagabitz. Beste eredu batzuk be praktikan jartzen bagabiz, eredu publiko komunitario pribatu batzuk, adibidez, hor aipatzekoak Eltzia bezalako egitasmoa, ez noia larri sakontzera, ja nik uste dut honezkero ezaguna dala, beste jardunaldi batzuetan be honen inguruan hitz egin ja. Baina, azken batian da, herritarrak dakun gune bat, non, hor, harreman molde, berrixak erabiltzen dian, eta sinergiak eta elkarlanean aritzeko gune bat. Emakumeen kontseilua be lehen urratsak emoten ari da. Azkenean herriko emakumeen gune bat da, zeinek udaleko jardunarekin, elkar eragiten dauen. Beraiek era autonomo batian egitasmoak, gauzatzen dituzte, eta udalak, zela ez, babesten ditu. Baina badabiltz baita lehenengo pausuek emuten, udalan jardunian be eragiteko. Eta, hortik haratau be, gabiltz beste azterketa batzuk egiten, Oñatin gauzatzen dien, ekintza komunitarioen inguruan. Momentuz, azterketa soil batean gabiltza, baina, nik uste dut etorkizunean be zerbait emankorra garatu genezakela bertatik. Eta zela ez, udalerri mailan ez ezik, garrantzi handia emoten zau, eta baita parte hartzen dugu, beste udalerri batzuekin eta erakunde batzuekin, saretzeak bilatzen eta elkarlana bilatzen. Adibidez, esategatik, D2030 ezagutzen duzuen egitasmoa, erronka potolo horri lehen komentutakoari, erantzun kolektibo, komunitario baten bitartez eman nahi delako eskualde mailan, edo, udalbiltza bezalako, sarea, ez da? Hor, Javi Azurmendik, komentatuko dutzue hurrengo saio batean uste dut hartuko duela parte, eta, zertan gabiltzen, baina hor bere, gauz. Eta apurtxo bat zentratiatik, eta agian, saio hauekin lotura gehiago eduki ahal dauen egitasmo bat, edo proiektu baten inguruan hitz egin nahiko zuen. Egia da, zehaztasun gehiegi izan dutela eman, oraindik, sukaldatzen ari gaien, proiektu bat dalako, baina, espero hemendik eta 2021 artean, baina, garatuta egotia, martxan egotia, eta, honetaz, lasai hitz egin ahal izatea. Hemen Oñatin, geneukan batzuen artean bi erronkai aurre egiteko nahia. Alde batetik, herritarrei eskaintzen zaien energia, gaur egun emoten dan energia hori, ehuneko ehun berriztagarria izatea, eta bestetik, herritarrengan, arrakala digital hori gainditzia. Batez be, oso nabarmen geratu delako bihar batzuk eusela, baina pandemia garaian hondikan eta gehiago, ez da hor muga handiak dauzela. Testuingurua apur bat zein dan argitzeko, esan Oñatin, urteak daramatzagula energian bueltan lanian. Izan be bai daku sorkuntza, bertan egiten da, ur jauzien bitartez, energia berriztagarria. Banaketa be, egiten da, azpiegitura dauzkagu hortarako, eta komertzializazioa. Egia dena da, oinartian, eredu honek eta eman dan zerbitzua oso ondo, funtziona dauela, eredu, ona dala eta zerbitzu bat eman dala, baina baita da egisa, testuinguruak aldatzen doazen heinean eta biharrak aldatzen doazen heinean, hor, ikusi dula, ehuneko ehun dian energia berriztagarria ez dela ematen. Eta hemen sortu izan gure hausnarketa, izan be, bai erakunde publikoak, behartuta gauzela, geuk kontsumitzen dugun energia hori ehuneko ehun berriztagarria izatea, ez da? Eta alde hortatik, zela ez, logikoa litzake guk ematen dugun herritarrei, energia hori be era berian berriztagarria izatea. Orduan hemendik, hausnarketa batian hasi ginen. Eta beste batetik be baita, beste erronka zen, zena, telekomunikazioena, ez da? Telekomunikazioen gaixa, ikusten da moduan, momentuz operadoren esku dago, eta orokorrian era pribatu batian ematen da, eta hor, ez daku udalok behintzat edo herri moduan, larri eragiterik. Eta gure kasuan behintzat Oñatin, bai daude gune asko, oraindik interneterako sarbiderik ez daukatenak. Izan be, bueno, Oñati ezagutzen baduzue apurtxo bat, herrigunetik haratau, bueno, ba, azalera handixa dakon herrixa da, landagune asko dakonak, eta, bueno, ba, bertan be baserri eta beste etxebizitza batzuk be daudenak. Eta asko dira oraindik, ba, oinarrizko zerbitzu bat den hori, ba, ez daukatenak. Orduan, honi erantzun emon daiteke, era ezberdinetara emon daiteke, badauz egitasmo ezberdinak, baina hausnarketa honetan bai geneukan argi, erronka honeri erantzuna, ba, ezin geniela eman ohiko moduan edo eredu merkantilista batetik, ezta? Hortik aldendu behar ginela. Izan be, bueno, ba, helburua bai delako oinarrizko zerbitzu hauek ematia, baina beti be, ba, balore batzun, eta helburu batzun baitan, izan jasangarritasunean, bai ingurumen aldetik, noski, eta baita, bueno, ba, eredu ekonomiko batetatik, gu geu herritarrok izan behar ginela, aukera izan behar genuela erabakitzeko ahalmena, bueno, ba, zer egin eta nola egin, interes ekonomikotatik haratao, bueno, ba, dauden momentuko beharrei erantzun azkar bat emateko, hirugarren enpresa edo erakunde baten itxaroen egon barik, eta zela ez, ba, justizia soziala aplikatzia, denengana iritsi eta denentzat eskuragarri izatia. Orduan, honen ondorio nagusia, ba, bai izan zen zerbitzu hauek tokikotasunetik eman behar ziala eta kudeatu behar ziala, eredu pribatu izate batetik publiko izan behar zutela, eta gune guzti horretara iritsi ahal izateko, behar dian instalazioak egiteko eta lekutara iristeko, ba, bueno, ba, prezio eta, bueno, prezio era justu batean finkatzeko ere bai, irabazietan oinarritu beharrian, ba, bueno, justizia soziala aplikatzeko, guzti hori danatzeko eredua aldatu behar genuela. Eta, bueno, hortan gabiltz, hausnarketan gabiltz. Gisa da Oñatin, badugula horretarako oinarri bat, azpiegitura bat eta esperientza bat ere bai. Eta, bueno, ba, honi guztiari forma emoten gabiltz, sinergiak eta aliantza bilatzen gabiltz, beti ere hemen sustraitutako ekonomia baterantz, gure baliabideak edo tokiko baliabideetaz, baliatuz, garrantzia emonez, eta lehentasuna emanaz. Beraz, ba, hoxe, nik usten da, ez da, ba, gabiltzela, ba, dihardugula, eraldaketarako pausuak emuten, baina egia da askotan, bueno, inkontzienteki ez, baina bai era automatiko batean edo barneratuta dauzkagulako helburu guzti horrek. Nik bai uste dut, ematen ditugun pauso guzti horrekin eraginkorragoak izateko eta, bueno, ba, etekin hobiagoa ateratzeko agian, gako batzuk jasotzia, bueno, ba, egokia izango litzatekeela, egiten digun guzti horri izena, jartia, eta zela ez, estrategia baten baitan aritzia, ez da? Orduan, bueno, ba, nik uste dut webinar hauek edo saio hauek oso interesgarriak izan ahal diala guzti hori, lortzeko, edo behintzat lehen urratsak emateko. Eta, bueno, ez noa askoz gehiago luzatzera. Espero dutela interesgarriak izatea, saio hauek zuentzat, guretzat behintzat bai, jarraituko ditugu arretaz, eta, bueno, oin hitza emango dostet adituak edo behintzat gai hauetan jantziak diren, hizlariei. Eskerrik asko, Kofabrika, jakin, bueno, ba, aurrerantzean be Oñatiko Udala hementxe egongo dela, zuek babesten eta elkarlanean aritzeko prest. Bale, mila esker. Eskerrik asko zuri, Izaro. Ondo segi. Eskerrik asko. Isa Alvarez Biscon txanda da. Isa, bueno, ba, agroekologiatik, heziketa mundutik, eta, ba, elikadura burujabetza, feminismoa, bueno, aktibismotik, hurbiltzen. Eta beran jardunera, baina formazio eta ikerlarixa be bai da, formazioan aritzen da, ikerlarixa da, ikerketa sare bateko kide. Beran jarduna interbentzioa gazteleraz izango da, baina bueno, zuek gero galderak bota zeinkie euskeraz eta bukaeran bueno, ba, erantzungo dira bai Izaroi zuzendutako galderak edo Isai edo Peioi. Ba, animau txatera idaztera eta gero joango ga bukaerarako, ba, jasotzen eta horrek ordenatzen eta berriz botatzen. Zure txanda, Isa, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bueno, ba, egun on. Bueno, y primero empezar agradeciendo la invitación y, bueno, agradeciendo estos ratos de castellanización que os traigo. Bueno, antes de empezar a comentar, bueno, sí que hablar, poner un poco en situación desde dónde voy a comentar yo también, ¿no? Bueno, yo voy a hablar desde Redinam, que es una red de personas que nos dedicamos, bueno, a esto que llamamos la investigación activista, que tenemos como una pata en los movimientos y una pata más en la investigación, viene dentro de la academia o bien desde otros espacios, y que, bueno, nace allá por el 2015, un poco a la par de, bueno, a nivel estatal y un poco a la par de, bueno, pues de esta lluvia de municipalismos que nos sale en el Estado y que, bueno, que mucha gente consigue llegar a gobernar desde plataformas municipalistas en diferentes ayuntamientos y, bueno, pues se ve que hacía como falta en un momento determinado una mirada desde una pata más desde la investigación y de sistematizar también algunos procesos y mirar qué estaba sucediendo, ¿no? Entonces, bueno, nacemos un poco de ahí. Nacemos en varios grupos de trabajo. Es verdad que el más activo es el de la pata agroecológica, que es en el que yo participo y que donde estamos gente que venimos de lo que llamamos la agroecología política y que llegamos al municipalismo un poco desde el propio trabajo de la agroecología, donde venimos hablando de nuevos comunes, bueno, pues de territorio, y entonces, bueno, pues en toda esa construcción, pues el municipalismo es una pata, ¿no? Y es una herramienta. Entonces, un poco desde ahí es desde donde llegamos a todo esto. Y, bueno, a partir de ahí, pues hemos hecho varios informes que yo no os voy a contar hoy. Lo que pretendo compartir en estos minutos es un poco el aprendizaje que nosotras hemos tenido desde la experiencia de trabajar en estos años con diferentes espacios municipalistas del Estado y un poco el aprendizaje y el marco en el que nosotras entendemos ese municipalismo. Voy a intentar compartir, a ver si la tecnología nos acompaña. ¿Estáis viendo? ¿Ikusten duzue? Bai, vale. Vale, bueno, pues por empezar por algún sitio, de empezar definiendo también para nosotras qué es el municipalismo, porque también un poco dependiendo desde dónde miremos, bueno, el generarnos el lenguaje común nos parece algo bastante importante, ¿no? Entonces, un poco para que veáis desde dónde nosotras nos acercamos a esto y qué es para nosotras el municipalismo. Entendemos el municipalismo como una herramienta de construcción y de transformación social y la entendemos de una construcción de esto que llamamos desde abajo. Y este desde abajo lo entendemos, bueno, desde la perspectiva de la base y de que tiene que ser, bueno, de abajo hacia arriba, que es un poco la más tradicional también desde un punto de vista de construcción de clase, incluso si queremos, pero también un poco desde este abajo, de este, por eso he puesto aquí la imagen del iceberg que usamos en, bueno, desde la economía feminista y desde, nosotras hablamos también de otras economías, pues también desde ese abajo, ¿no? Desde todo lo invisible y desde toda esa pata que no es visible hoy en este modelo hegemónico capitalista que es el que queremos o pretendemos, creo, todas las que estamos aquí, ir transformando. Entonces, cuando hablamos de los abajos, hablamos de los abajos también desde una mirada interseccional, ¿no? O sea, no solamente de lo tradicional de la base de abajo hacia arriba, sino, bueno, todos los abajos, ¿no? Todo lo invisible también en este iceberg. Entonces, bueno, entendemos el municipalismo como una herramienta, como algo crítico, como algo activo, como algo dinámico, o sea, no lo entendemos como algo estático que se define hoy y ya está, ¿no? En la medida en la que es colectivo y que hay una construcción colectiva, tiene que ser dinámica porque, bueno, las cosas son cambiantes y en la que se incorporen, pues, bueno, distintas instituciones más allá de las reconocidas, ¿no? Es decir, cada una formamos parte de diferentes espacios que les podemos llamar instituciones y hay unas más formales, otras más informales y que, bueno, todas, cada una desde donde estamos, aportamos en esta construcción municipalista. Esto nos parece muy importante porque creemos que tiene que partir esa construcción de un diálogo de saberes y hay que tener mucho cuidado a veces y sobre todo, bueno, lo decimos también desde la pata investigadora, donde ponemos los expertismos, ¿no? Porque al final, bueno, cuál es el rol que nos atribuimos cada una en esta construcción, ¿no? Y, bueno, y al final, quién se atribuye el saber, pues puede ser un vicio a la hora de empezar estas construcciones, ¿no? Entonces, creemos que esto es una pata importante. Y luego, siempre que hablamos con personas que están trabajando en estos entornos, todas hablamos de que tenemos que construir y caminar juntas, pero también hay que ver qué significa esto, ¿no? Porque no es lo mismo coexistir en un mismo territorio que convivir o que construir y, bueno, tenemos que ver en qué tipo de relación nos estamos construyendo, ¿no? Entonces, bueno, partiendo de ahí, bueno, pues, ¿qué implica esta herramienta para nosotras? Bueno, pues implica el usar la democracia como verbo, es decir, no como algo que está ahí, la democracia es esto, sino que la democracia se construye, es algo que tiene que venir del movimiento, es un verbo, no, para nosotras no es algo estático. La búsqueda de autogobierno, bueno, antes nos estaba comentando Isaro, ¿no? Ejemplos de cómo vamos hacia intentar, bueno, pues tener más soberanía sobre nuestras vidas, una visión territorial que conecte lo social y lo ambiental, conectada también con otros territorios y con otras escalas, aunque nos enfoquemos en construir desde lo más local y desde lo más pequeño y demás, pues siempre mirando, ¿no? También desde esa interdependencia que tenemos como especie también, pero bueno, también como territorios, ¿no? Implica la satisfacción de necesidades y la redefinición de economías, incluyendo en esta economía, bueno, pues, lo productivo y lo reproductivo, ¿no? Un poco, bueno, vuelvo al iceberg. Y definir el propio concepto de comunidad y territorio. Bueno, aquí justamente no es el sitio donde más hay que recalcar que no es lo mismo un mapa que un territorio o que no es lo mismo el reconocimiento administrativo que el espacio social, ¿no? Y de relación, o sea, que el territorio se define tanto por unos límites físicos, un espacio físico, como por una suma de relaciones. En agroecología se habla, por ejemplo, del territorio material y el territorio inmaterial, ¿no? Hablando de lo material como los bienes de tierra, semillas, agua y, bueno, todo lo que conforma el ecosistema desde lo más tangible, y luego un territorio inmaterial en el que están los conocimientos, la lengua, las relaciones y, bueno, diferentes, bueno, las cuestiones que realmente sostienen lo relacional y lo comunitario, ¿no? de ese territorio. Y, bueno, una cosa importante es que si lo que pretendemos con este municipalismo es la transformación, pues otros modelos implican otros modelos de gobernanza y otras herramientas, ¿no? Y, bueno, desde el punto de partida que tenemos, pues necesitamos de construir para construir y, sobre todo, transitar. Transitar es una palabra, bueno, como proceso, disculpad porque me están tocando el timbre, es increíble esto, ¿eh? Disculpadme. Barkatu, ¿eh? Estoy en la oficina sola. Sigo. Entonces, bueno, transitar es una palabra bastante clave en este sentido para entender que es un proceso y que no estamos cambiándolo todo de la noche a la mañana, ¿no? Vale, y en este transitar hay algunos aspectos que nos parecen claves a tomar en cuenta, ¿no? El hecho de que los espacios que construyamos se caracterizan por las acciones que hacemos, no tanto por los términos. Es decir, no porque algo le llamemos local por sí ya es un sinónimo de buen hacer, ni porque digamos que algo es colectivo ni comunitario, es un sinónimo de horizontalidad. Y esto, bueno, pues la gente que estamos en espacios colectivos lo sabemos. Es decir, que cuando decimos que algo es municipalista, Solo por el hecho de decir que es municipalista, por sí no va a ser mejor, sino que tenemos que ver qué estamos construyendo, definirlo entre todas las personas y entender ese espacio como algo de lo que todas nos tenemos que apropiar de la misma manera, ¿no? Y dotarlo de actos, porque muchas veces en muchos lugares parece que se identifica más con las siglas, bien de movimientos, bien de partidos, de lo que sea, ¿eh? O sea, cuando hablo de siglas hablo en general, que con lo que se hace, ¿no? Y aquí hay que tener cuidado también con qué nos comprometemos, si nos estamos comprometiendo con un hacer o con una sigla, ¿no? Que muchas veces lo que vemos es que a lo largo del tiempo la gente, digamos que se enroca más y muchos de los conflictos que estamos viendo se enrocan más en defender un nombre o una sigla que en realmente el hacer que había o las personas con las que nos estábamos relacionando, ¿no? Entonces, bueno, estos son temas que nos parecen claves porque desde nuestra experiencia son a veces los gruesos de muchos de los conflictos también que se están viendo después en diferentes lugares, ¿no? Entonces, ¿quiénes estamos ahí o con quién construimos, ¿no? Bueno, nosotras hemos hecho este marco que nos gusta, pero regular, porque nos encantaría que estuviera en movimiento todo el tiempo, ¿no? Digamos que nosotras localizamos lo que le llamamos las tres patas, una pata más la institución reconocida, la institución pública, que puede ser el ayuntamiento en algunos casos, el concejo en otros, bueno, depende de los lugares, ¿no? Entonces, bueno, la institución pública es una pata, pero que está, bueno, sobre todo en un papel de incidencia, ¿no? Es un espacio de incidencia política. Luego tenemos los movimientos sociales, que, bueno, los hemos enmarcado en la disidencia, aunque también pueden estar en la resistencia. Bueno, digamos que cada una de los agentes también puede estar en diferentes lugares y, de hecho, a nivel de individual y colectivo, muchos van cambiando de lugar. Esto también es así. Pero bueno, entendemos que y luego está el tema de otras economías, que lo hemos localizado en resistencia, aunque, bueno, puede estar en construcción y a veces incluso en disidencia con los movimientos sociales. Bueno, depende un poco de lo que nos interrelacionemos, ¿no? Entonces, digamos que lo que sí que creemos es que la suma de todo esto es lo que conforma el municipalismo. Entonces, claro, cuando hablamos de cómo relacionar la economía social y transformadora con el municipalismo, pues es que es parte de, o sea, no hay que hacer una relación, sino que tiene que ser como parte, ¿no? Voy a decir una cosa muy, muy tonta, pero es como intentar relacionar la patata con una tortilla de patata, o sea, es que si no hay patata no hay tortilla. Entonces, esto es lo mismo, o sea, si no tenemos una economía transformadora y que mire desde otro sitio y que sea nuestra herramienta y nuestro lugar común también para transformar todo esto, pues difícilmente vamos a tener un municipalismo transformador, ¿no? Entonces, bueno, a partir de todo esto que estoy diciendo, pues surgen diferentes tensiones, ¿no? Que son las que nosotras hemos visto, bueno, a lo largo y ancho de las investigaciones que hemos ido haciendo. Es verdad que en cada lugar se parte de contextos diferentes, pero sí que hay un montón de tensiones y de cuestiones que salen en todas partes. Cada una se traduce de manera diferente, pero bueno. Y una cosa que quería decir, perdón, que se me olvidaba anteriormente, es con el tema de estos espacios, cuando hablamos de colectividad, es importante ver cuando nos estamos relacionando, con qué nos estamos relacionando. Nos estamos relacionando con la entidad, con la persona, es decir, si yo me estoy relacionando con un ayuntamiento, me estoy relacionando con el ayuntamiento y después de 4 años ese ayuntamiento va a seguir ahí, o me estoy relacionando con el ayuntamiento en el que gobierna determinadas personas y cuando esas personas se vayan, a lo mejor ya no puedo seguir trabajando con el ayuntamiento y la pregunta es, ¿voy a poder seguir trabajando con esas personas o dónde van a estar esas personas cuando ya no estén gobernando en el ayuntamiento? Bueno, de esto vamos a hablar ahora un poquito más, pero o sea, quiero decir con esto que a veces también una de las cosas que pasa en esto de las colectividades y de las transformaciones, tanto a nivel de municipalismo como en otros lugares, es el confundir entidades con personas concretas y que si ya no está la persona, parece que ya no está la entidad y al revés, ¿no? Si ya no está la entidad, parece que la persona tampoco puede seguir estando. Entonces, bueno, estos son temas que a nosotras por lo menos nos afloran en bastantes lugares. Entonces, con el tema de las tensiones, esto lo voy a decir, no sé cómo voy de tiempo, pero me quedan dos cosas, ¿eh? O sea, esto de las tensiones y ya poco más. Pero bueno, entonces, digamos que hay tensiones porque, vale, genial, eskerrik asko, Ariane. Entonces, porque me voy a parar un poco en esto. Entonces, por una parte, está la tensión siempre de, esto es que me voy a ir un poco, entenderlo desde la parte que trabajamos a nivel estatal, ¿vale? Porque aquí creo que en algunos lugares es un poco diferente. O sea, el tema de a nivel estatal, con el tema de los municipalismos, lo que le ha pasado a mucha gente es que ha llegado a ayuntamientos bastante gordos y digamos que con muchos ánimos de construir, pero que al final lo que ha tenido que hacer es demostrar que sabe gestionar. Y la gestión se ha llevado absolutamente toda la energía, el demostrar, digamos, que soy alternativa, pero que tengo conocimientos y que estoy... O sea, el construirse la legitimidad de poder estar ahí se ha llevado tanta energía que no ha dejado energía para construir mucho más. Entonces, esa es una tensión muy fuerte, que la propia gente que está gobernando, que está en la institución, la tiene y que además las otras patas tensionan también, ¿no? Entonces, bueno, ahí es una de las tensiones bastante, bastante interesantes. Otra es el tema de los encasillamientos institucionales, es decir, conocemos, bueno, o deberíamos, o muchas conocéis los encasillamientos que hay a nivel institucional, es decir, bueno, hay una casilla para cada cosa y poca relación entre las casillas, y cuando se quiere construir con la institución o desde la institución, claro, te puedes encontrar o te encuentras movimientos o entidades que tienen una visión mucho más diversa. Y entonces puede pasar, por ejemplo, voy a poner un ejemplo que tú quieras, voy a hablar también desde mi ámbito, que tú quieras hablar con productores agroecológicos y ellos se quieren reunir con el ayuntamiento y queremos hacer cosas juntas y de repente lo que entiende un ayuntamiento es que te tienes que hablar con mercados, ¿no? Y dicen las baserritarras, ya hay medio ambiente, ya hay sociales, ya hay no sé qué. O sea, bueno, pues a veces esto, a la hora de construir es con quién construyo, con qué parte, quién aporta qué. Bueno, esto es algo que a veces también crea sus tensiones. Otra es quién está participando y por qué. Es decir, qué grado de diversidad, cuando hablamos de esos espacios comunes en los que tenemos las diferentes patas, qué grado de diversidad y de interseccionalidad tenemos ahí. Es decir, quién está participando, quién no y por qué. Y qué grado de responsabilidad tenemos cada una en que se dé una participación más o menos sesgada. Es decir, están participando las mujeres, tenemos a gente de diferentes razas, claro, tiene que haberlas en el territorio, ¿no? Pero que el espacio sea o no representativo de lo que hay en el territorio es bastante importante. Otra que tiene que ver con esto también es cómo se construye la legitimidad de la interlocución, es decir, a quién invitamos o con quién construimos, cuáles son los criterios para estar ahí, ser del territorio o pongo otros requisitos. Pongo tantos requisitos, voy a hacer un chiste que hacemos a veces, que pongo tantos requisitos que nos volvemos exquisitas o cómo se construye eso, ¿no? Porque a veces nuestros márgenes y nuestras horquillas de diversidad, pues bueno, al final son las que son, la diversidad está muy bien, pero hay que gestionarla y siempre decimos que el grado de impacto que tengan los espacios colectivos irá directamente proporcional al, digamos, el margen de diversidad que haya. Cuanta más diversidad seamos capaces de gestionar, mayor impacto. Cuanto menos diversidad, menor impacto también. Otra de las tensiones que nos sale cuando hablamos con algunos movimientos, sobre todo los movimientos sociales, es el decir que municipio no es solo el ayuntamiento, es decir, se pueden generar otros espacios público-comunitarios, como comentaban, que saquen del ayuntamiento parte de la gestión y que vean el municipio como más allá, ¿no? Y con los espacios de trabajo más allá de las oficinas municipales. Y esto a nivel general cuesta bastante. Otra cuestión bastante, bueno, por lo menos a nivel estatal, es el tema de la centralidad de lo urbano, porque parece que solamente hay municipalismo en las ciudades, que las referencias siempre son las ciudades Y bueno, hay vida más allá de las ciudades, hay gente que vivimos en pueblos y en aldeas. Yo no lo he dicho al principio, yo vivo en Araba, en una aldea que además se gestiona por concejo, o sea que algo que tiene que ver con la gestión comunitaria tiene que ver. Y bueno, pues el salir de ahí y el mirar territorio más allá de ciudad es una cosa que cuesta bastante muchas veces. Y esto tiene que ver también con los ritmos, con los lenguajes, con cómo se construye y para quién, ¿no? Y luego también los procesos que se generan, si estamos hablando con las instituciones formales, muchas veces vienen súper condicionados por los ritmos electorales, ¿no? De los 4 años, 4 años son súper poco tiempo para, y más con las dinámicas administrativas y burocráticas que hay muchas veces para construir realmente procesos. Entonces, bueno, hay otra tensión ahí, ¿no? De cómo generar procesos que vayan más allá de los 4 años y que, bueno, si gobierne quien gobierne, ¿no? Y que quien quiera, si está en el ayuntamiento alguien que puede apoyar, pues fenomenal, y si no está, pues esto puede tener vida o no puede tener vida, ¿no? Y tener como pensado un poco los procesos más allá de ese condicionante. Luego está la pata de gestión de las expectativas y las ventanas de oportunidad. Claro, esto es una cosa que también sucede habitualmente, que es que está la gente esperando a que alguien amigo o amiga llegue a gobernar para que el ayuntamiento sea un espacio, por ejemplo, de apoyo, y cuando se llega, bueno, se cree que se va a cambiar el mundo en esos 4 años, ¿no? Y claro, eso es muy, pues lo que decíamos antes, por una parte hay un trabajo ingente de gestión y de burocracia que da para lo que da, y se puede hacer lo que se puede hacer. Entonces, claro, sucede también que no, esas expectativas que se crean, incluso las propias personas que entran ahí, generan muchísima frustración, ¿no? Y al final estás a tortas con los amigos, con los de enfrente, y es muy complicado de gestionar esas expectativas. Y esto también va, y esto que ya suele generar sus tensiones, si se suma a lo siguiente, que es el tema de que a veces las relaciones que se generan entre las tres patas no están del todo claras o no se sabe muy bien cuál es el marco de crítica, digamos, pública que se puede hacer a cada una de las patas, aunque estés colaborando. Es decir, vale, yo estoy generando un espacio común para construir esto, pero yo como movimiento social pierdo autonomía por colaborar con el ayuntamiento. O sea, ¿cómo mantengo esa distancia aunque pueda colaborar contigo en determinadas cosas? Y luego, bueno, siempre está esta pregunta de ¿tengo permiso para criticarte o te vas a enfadar mucho si te critico, ¿no? Entonces, bueno, estas son cosas que surgen bastante a menudo. Luego, eso, definir cuál es el papel de la institución. Es decir, vale, se sabe que se vive diferente si la institución te apoya que si no te apoya, pero cuál es el papel que nos damos ahí, ¿no? Cada una de las patas. Un ayuntamiento, en este caso, por ejemplo, ¿qué hace? Acompaña lo que digan las otras patas, construye en igualdad, lidera, solo financia. O sea, es muy importante esto marcarlo desde un inicio, porque si no, luego, bueno, pues lo de siempre, se generan bastantes malentendidos y bastantes líos. Otra cuestión es cómo se generan los procesos, porque la participación siempre está en la boca de todas, pero ¿qué es generar realmente un proceso participativo y participado? Es decir, el propio diseño del proceso tiene que implicar a todas las partes y a todas las agentes que vayan a participar en él. No vale, o sea, diseño algo y luego te invito, o sea, vale, y luego yo cómo me apropio de eso. Claro que se va más lento, claro que es más complicado, claro que el proceso no debería satisfacer 100% a ninguna de las agentes implicadas, pero es que eso es trabajar en colectividad, ¿no? Entonces, aquí es muy importante el salirnos un poco, echarle imaginación también, y hay cosas que nos sirven, de las que se han hecho toda la vida, pero hay otras que no, y es que tener cuidado con intentar aplicar viejas formas a nuevas realidades, ¿no? Y luego la última, que no por ello, que casi es la más importante, es si en medio de todo este berenjenal de tensiones, Dónde entran los cuidados, ¿no? Que deberían ser la base de todo esto, porque entendemos que estas tres patas trabajan en común para construir algo, un algo en el que la sostenibilidad de la vida y los cuidados tienen que ser la base, pero lo que vemos es que estos procesos desgastan muchísimo. Luego también las personas que están en una de las patas, o por ejemplo, si están en la institución y estaban antes en un movimiento social o en la pata de otras economías y pasan a la institución, luego, después de todas estas tensiones, ¿cómo se puede hacer un camino de vuelta si quieren regresar a donde estaban? Eso es muy complicado, por lo menos en otros lugares sí vemos que es muy complicado porque como que parece que te contaminas de institución y luego a ver cómo vienes aquí y además nos has decepcionado porque no nos dijiste que... O sea, es muy, muy complejo todo eso y ahí toda la perspectiva de cuidados y de ver realmente, pues eso, el tener un cuidado en los espacios que se generan, el tema de la resolución de conflictos y el humanizar todos los espacios es súper clave para que esto realmente luego cuide a las personas, porque lo que se ve es que estos procesos son muy, muy erosionantes para todas. Además, cuando empiezas a ser un poco visible, la hegemonía te está esperando, entonces, y va por ti, o sea, eso es así. Y entonces, bueno, pues tienes que estar preparada y el preparada tiene que ser en red y tiene que ser en construcción y con un colectivo que pueda apoyarte, ¿no? Entonces, es muy complicado hacerlo si eso no existe. Entonces, bueno, pues el tema de los cuidados es como el pilar básico, o sea, no es una opción, no es una optativa, debería ser el pilar, pero es el gran pilar olvidado, o sea, que todo cojea porque al final la gente acaba muy, muy, muy quemada, ¿no? Hablándolo así en plata, ¿no? Entonces, bueno, estas son como las principales tensiones que nosotras vemos en estas construcciones, bueno, más allá de la tensión esta última de, pues ya con la hegemonía, ¿no? Y que estamos intentando construir y transicionar en algo que nos está, que nos está dando todo el tiempo. Entonces, esa es la gran tensión, ¿no? Pero estas serían como las tensiones dentro del circulito de las tres patas. Y nada, y termino ya con esto, pues un poco diciendo esto, pues que un poco a partir de todo esto que este rollo que os acabo de soltar, bueno, para nosotras, ¿cuáles son las palabras clave, no? Pues bueno, territorio, el definir dónde nos movemos y con quién, y ese espacio tanto físico, material, como el inmaterial, ¿no? De qué relaciones, qué modelo social estamos construyendo y con quiénes, ¿no? Y definir cuál es nuestro territorio de construcción y cómo. Qué herramientas necesitamos y de qué herramientas nos dotamos para esta transición. El tema de los tiempos, o sea, el marcar bien qué tiempos necesitamos para que esto realmente salga bien. Una cosa es lo que necesitemos y otra cosa será lo posible, pero hay que tener claro cuál es la necesidad, otra la posibilidad y luego ver con eso cómo equilibramos, ¿no? Esa mirada de proceso, el definir bien qué entendemos por participación y el hecho de ver lo que decía antes, que se participe en un diálogo de igual a igual, o sea, cuidado con esto de las expertas y de dónde colocamos el conocimiento. Esta mirada interseccional en todo, o sea, en quién participa, en a quién llegamos, en qué construimos, que no se nos queden patas por el camino porque nos pueden resultar más complicadas. Es importante tener esa perspectiva. Cuando hablamos de derechos, por ejemplo, ¿no? Que al final es un poco el gran marco de todo esto, hay una característica de los derechos humanos que es la indivisibilidad, es decir, que tú no puedes alcanzar un derecho si otros no están también, no los estás alcanzando, y eso se tiene que reflejar en la interseccionalidad y en la interconexión de las luchas y de los espacios, ¿no? Y luego, bueno, pues los cuidados como gran clave, ¿no? El cuidarnos porque al final lo que estamos generando son espacios de personas que tenemos necesidades y, y tener mucho cuidado a veces con la eficacia, ¿no? Porque siempre, incluso en espacios de estos que partimos con miradas transformadoras, que no sabemos la teoría, al final tendemos tenemos que sacar resultados, tenemos que producir documentos, tenemos que producir acciones. Y bueno, el proceso y las relaciones se nos van quedando por el camino, ¿no? Y no podemos construir espacios transformadores si no llegamos vivas a ellos y no tenemos capacidad de disfrutarlos después, ¿no? Entonces, al final, se trata de hacer visible lo invisible ahora mismo y mucha parte de lo invisible tiene que ver con todo esto de los cuidados, o sea, que nunca nos olvidemos de esto. Y yo con esto terminaría, eskerrik asko, y espero haberme ceñido más o menos al tiempo, pues no veo que me hayan dicho nada por el chat y, bueno, no pensaba usar toda la presentación y al final ahí os la he cascado entera, pero bueno, se queda aquí por si alguien también la quiere o la necesita. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Isa. Bueno, gauza asko komentau duzuz eta hola, gero bukaeran ia galderak daren eta bestela nik egingo dut pare bat. Horre behinate konpartidu dau Bako Fabrikan barruan jardunaldi honei eta ildo honi, ez, udalgintza eraldatzailea dituen duai lotutako, bueno, ba, gune bat, edo orrialde bat, eta galdetu nahi notzun Isa, ia zure aurkezpen dokumentua bialdu ahal dotzauen momentuan parte hartzen dabiztenei gehi izena emon debenei. 58 lagunek emon dabe izena, eta oin momentuan, ba, 40 inguru egonga, eta orduan, bueno, ba, bidali ahal dotzauen zure aurkezpen dokumentua. Bai? Bai, bai. Bale, ba, eskerrik asko. Gero berriz esango dut igotzeko oholtzara, oin emongo gotzau tartea Pello Otxandianoi, Pello ahal dozunean igo mesedez. Pello Zortuko, ez, herrigintza arduraduna da, eta berak, bueno, ba, konpartituko esku, beran, bueno, ba, herrigintza ikusteko ikusmoldia ero, zera, eta gero ja, ba, Izaro, Isa eta zu Pello, igota, ba, ez dakit, galderak baldin badaukazue bai, ba, ja solasaldi bati ekingo tsau, bale? Tartea da, 11:20 inguru arte, bale? Zurea da hitza, eskerrik asko. Bale, ba, eskerrik asko, Kofabrikari gonbidapenagatik eta, bueno, ba, plazer bat hemen, zuekin egotea, ba, udalgintzari buruz, esperientziak eta gogoeta konpartitzen, ez? Bueno, lehenengo eta behin esan, Isak esan dituen gauza asko, osea, oso gertu sentitzen ditu dala, eta beraz, igual esan dituen gauza batzuk errepikatuko ditut, eta ez dut uste bera baino hobeto esaten asmatuko dudanik, beraz, bueno, nik uste, ba, nahiko sintonian eta edo oso sintonian gaudela, eta, bueno, igual diferentzia bada, ba, nire kasuan behintzat, ba, gehiago praktikatik eta esperimentaziotik heldu naizela, ba, edo heldu garela, ez, bueno, gaur hemen esango ditudanak ez dira inolaz ere nire gogoetak, baizik kolektiboan eraikitako eta osatutako gogoetak, baina beti ere batez ere praktikatik, esperientziatik ba, azkenengo iragan hamarraldian, ba, udalgintzan ibilita eta udalgintzako esperientziak, ba, oso gertutik, jarraituz, ba, bueno, guzti hori sistematizatzen saiatzen ibili ginen pandemiaren aurreko garaietan, eta, bueno, horren emaitza da pixka bat, ez, gogoeta hau. Oso oinarri epistemologiko ahulekin, osea, esan nahi dute intuizioei forma ematen saiatuz, eta horregatik, ba, bueno, bai, pixka bat ikerkuntzatik eta ari dan jendea, ba, gutxi asko, ez, ba, antzerako ondorioetan eta ikusita, ba, bueno, pozgarria da, ez, ba, bagabiltzala pixka bat holako leku komun bat eraikitzen, ba, udalgintza pentsatzeko orduan, ez. Bueno, hori, pandemiaren aurreko garaietan, ba, pixka bat heldu ginen konklusio batera, ez, eta da, bueno, ja esperientzia edo esperimentazio, fase, ba, polit bat geneukala metatua, Euskal Herrian, eta, bueno, hemen udalgintza asko praktikatu da eta urte luzeetan, ez, eta hamarkada luzeetan, ez, baina, bueno, ba, pixka bat, aro garaikidean edo, ez, ba, 2010etik aurrera edo esan genezake, ez, ba, hor, ja, ba, 10 urteko ziklo batek ematen zuela, ba, nahiko perspektiba, ba, egindako lan, eta esperimentazio guzti hori, ba, pixka bat, pentsatzeko, ez, eta saiatzeko behintzat gauza batzuk, bueno, ondorioztatzen eta sistematizatzen, ez. Lehenengo eta behin esaten genuena zen, bueno, seguraski Euskal Herrian udalgintza asko egiten da, eta, bueno, botere, esango nuke botere municipal eraldatzaile handia dagoela, ez? Euskal lurraldetan. Baina esaten genuen ez geniola ematen, udalgintzari, behar duen, balio politikoa, eta oraindik orain, ez genuela asmatzen, udalgintza eta, bueno, municipalismo eraldatzaile edo herrigile hori, estrategia orokor, herri eraikuntza estrategia orokor baten baitan kokatzen, merezi eta eskatzen zuen lekuan, ez. Eta beraz, pixkat horrek motibatuta, motivazio politiko horretatik, erabaki genuen, praktika guzti hori, pentsatu eta, udalgintza eredu bat edo nolabait, hortik sintetizatzen saiatzea, ez. Udalgintzaren balio politikoaz, oharturik eta, batez ere, pandemiaren aurreko garaietan, baia oso nabarmena zen, ez? Krisi politikoa eta parte hartze demokrazia formalaren higadura eta, herritarren haitu urruntzea, ez? Instituzio formaletatik eta abar. Eta nik esango nuke pandemian ondoren, are eta gehiago, sakondu dela errealitate hori, eta beraz, are eta gehiago, are eta zentzu gehiago eta are eta importantzia gehiago izango duela, hori, ez, udalgintza, eraldatzaile hori, horri ematea beste pisu politikoa eta beste leku bat, Euskal Herrian eraikuntza prozesuan, ez? Bai ulertzen dugulako udalgintzan edo, esparru lokalean daudela aukerak, beste parte hartze eredu batzuk, esperimentatzeko, jendarte antolatuaren eta instituzioen arteko hibridazio eta elkarrekintza prozesuak, egiteko, ez, esperimentatzeko, eta hortik, bestelako demokrazia ereduetan, sakontzeko, ez. Eta ere, esango nuke pandemiaren ondoren beste errealitate bat ere indar hartzen hasi dela, ez? Eta da, ez soilik ja demokrazia formala oso higatua ikusten dela, ez? Eta nik uste dut horren sintoma badela, mundu guztia ari dela hitz egiten gobernantza eredu berrietaz, gobernantza kolaboratiboaz hitz egiten da, ez? Eta hori bada sintoma bat, eta da, mundu guztiak, eta oso posizio ideologiko ezberdinetan kokatzen den jendeak ere, jendea ere kontziente dela, beste modu baten, ez? Aurkeztu behar dela instituzioa gizartearen aurrean, ez? Hor badago arrisku bat, eta da, diskurso horiek, izatekoa, ez benetan, demokrazian sakontzeko eta bestelako, parte hartze eta eredu demokratiko batzuk saiatzeko, baizik, demokrazia formala birlegitimatzeko, ez, saiakerak izatea, ez. Baina, diskursoen presentzia bada sintoma bat, eta da, hori, demokrazia formalen higaduraren, ez. Baina, esango nuke pandemiaren ondoren beste zerbait ere, beste errealitate bat indartu dela, ez, eta da, neoliberalismoaren, muinean dauden dogma ekonomiko batzuk auzitan, jartzen direla, azkenengo 40 urtetan ez bezala, ez. Etengabeko hazkunde ekonomikoaren paradigma, merkatuaren askatasunaren, mito hori, ez, eta, zerbitzu publikoen privatizazioa dela eraginkorra, ez, falazia hori, guzti hori, auzitan jartzen da, orain arte ez bezala, esango nuke, ez? Beraz, hor badago ideologia neoliberalaren desgaste bat, esango nuke, azkenengo urte eta hamarkada luzetan ezagutu gabea. Horrek ez du esan nahi, eraldaketarako, baldintzak emana daudenik, ze arriskua dago erregresio oso handia, oso sakon baterako, ez? Autoritarismoaren eskutik eta abar, baina, aldi berean zabaltzen da irekidura bat, ez? Hegemonia neoliberal hori auzitan dagoelarik, irekidura bat ere zabaltzen da, indar eraldatzaileek edo, ofensiba bat antolatu eta aurrera pausu, handiak emateko, ez? Inoiz ez delako hain ageriko izan hainbeste jenderen begitara, kapitalismo neoliberalari kontra jartzen zaion beste ordena baten beharra, ez? Bai maila politikoan eta bai maila ekonomikoan, ez? Beraz, kontestu postpandemiko hontan uste dut,. Are eta importantzia handiagoa eman behar diogula udalgintzari, eta are eta hobeto asmatu behar dugula udalgintza, Euskal Herriaren eraikuntza prozesuan erdigunean jartzen, ez? Bueno, pixkat sakontzeko reflexioa esaten genuen, udalgintzak eman diezagukela aukera biharko Euskal Errepublikaren gaurko gobernantza praktikak esperimentatzeko, ez? Administrazioen eta komunitateen arteko hibridazio aukerak esperimentatzeko. Arazo eta erronka komunei erantzuteko gaitasun kolektiboa lantzeko eta gizarte kohesioan aurrera egiteko ereduak sortzeko, ez? Eta horrekin batera, baita ere hori, ez? Jabetza eredu komunitarioa garatzeko. Pertsona eta komunitateak ahalduntzea helburu duten publikotasun ereduetan sakontzeko, ez? Eta hortan pixkat, sintetizatzen genuen esaldi baten, ez? Zenbat espazio eken diezaiokegu estatuari, estatua ulertuz, instituzio formalei, ez? Estatuaren logika administratibo burokratiko hori, zenbat espazio ken diezaiokegu, eta zenbat espazio ken diezaiokegu merkatuaren logika lukratiboa, ez? Pixkat esaldi hortan laburbiltzen genuen, guzti hori, ez? Orduan, gure reflexioak, bideratua zegoen ez hainbeste planteatzera, zer egin dezakegu udalgintzatik, ze, hori ere uste dugu behar dela, eta, zalantzarik gabe behar da, behar dira esperientzia bankuak, ideiak, eta gainera esperientzia banku bat ez da bakarrik zerrenda bat egitea eta proiektuen deskripzio bat ematea, baizik planteatzea, leku baten posible izan den proiektu hori nola replikatu daitekeen beste leku baten, ez? Ze baldintza uste dugun eman behar direla, baldintza horiek nola reproduzitu, leku baten, proiektu horren garapenean aurkitu diren oztopoak nola gainditu dituzten, eta hortik beraz pistak eman, ez? Beste leku batzutan antzerako oztopoak sortzen badira, jarraitu beharreko estrategien, inguruan, ez? Gauza desente esan behar dira, ez? Ba, ez dakit, ba, Izarok esan du, ez? Oñatin posible dena energiaren esparruan, beste leku baten, saiatzeko, ez? Adibidez, ez? Beraz, hor badago esparru oso bat, baina hori baino lehenago uste genuen importantea zela, nolakotasunari edo, prozedurari edo, interbentzio ereduari edo parte hartze paradigmari, arreta jartzea, ez? Izak ere esan du, ez? Ez da hainbeste zer, baizik eta edo, baita ere, noski, baina batez ere da nola egiten den hori, ez? Eta nola goazen prozesuan bertan, jendartea ahalduntzen, edo nola ahalduntzen den jendartea prozesu hortan, eraldaketa prozesu komunitario hortan, nola komunitatea eraikitzen den, elkartasun sareak eraikitzen diren, balore eraldatzaileak lantzen diren, eta abar, ez? Eta nola horrek poso bat uzten duen, eta baldintza batzuk eraikitzen dituen, jendarte eraikuntzan, esparru ezberdinetan gero inpaktua izango dutenak, ez? Eta orduan hor bai uste genuen, azkenengo urtetan egindako lan guzti horrek eskatzen zuela arreta bat, azterketa bat, azterketa sistematiko bat, eta, hortik ondorio batzuk ateratzea, ez? Ze, zentzu hontan gauza asko esperimentatu dira azkenengo urtetan, ez? Aurrekontu parte hartzaileak, inkluso saiatu da, adibidez, instituzionalizazio formal paralelo bat, formal komilla artean, paralelo bat eraikitzen, ez? Udalak, dakarren pixkat instituzionalizazio horri, ez? Mila ez, baina, hamarnaka saiakera egin dira zentzu hontan, eta batzuk, arrakasta izan dute gutxi asko, eta beste batzuk ez. Eta orduan hor, bazegoela behar bat, hori, ez, parte hartze ereduaren inguruko, azterketa sistematiko bat egiteko. Eta hori da pixkat egin genuen, reflexioaren muina, ez? Eta heltzen ginen ondoriora da, bat, bagenekiena, ez? Bukatu dira nolabait goitik beherako instituziogintza molde hori, agortua dagoela, ez? Proiektuen kudeaketan oinarritzen den, udalgintza, baina oro har instituziogintza hori oso, higatua dagoela gaur egun, ez? Eta, lehen esandakotik, ez? Krisi politikoaren ondorioz eta abar, ez? Eta gaurko gizarteak oso konplexuak direla, are konplexuagoak izango direla hurrengo garaietan, konbulsio sozial handiko garai batera goaz, bai, oso diversoa diren, gizarteak, dauzkagu, euskal gizartea inoiz baino anitzagoa da, ez? Oso fragmentatua den gizartea da, badago antropologia neoliberal bat eraiki dena, ez? Individualizazioa,. Jendea ez dago oro har parte hartzera emana, ez? Eta erronka aurkitzen zaizkigun erronka sozialak, ba, ezin dira, erronkei ezin zaie aurre egin ez bada, ba, kolektiboki, ez? Baina horrek eskatzen du, ba, hori, kolektibotasun hori eraikitzeko eta baldintzak sortzeko benetan prozesu komunitarioak eman daitezen, ba, zorrotz aztertzea hori nola egin, ez? Nola, ze parte hartze eredu eta orduan udalgintza tresna bezala, ba, hori Isak esan du eta guztiz ados, eta Izarok ere esan du, ez? Udalgintza tresna balitzateke holako prozesu komunitarioen zerbitzura, ba, nola kokatzen den eta nola den tresna, ba, eraginkor bat, ez? Orduan hori, bukatu direla nolabait proiektuen kudeaketan oinarritzen diren, zerak, ba, parte hartze ereduak, eta ja ez da bakarrik udalaren atea zabaldu behar direla, eta udala jendartetik hurbil, ez, sentitu behar dela, eta parte hartzerako aukerak eman behar direla, ez? Ez da, hori baino askoz gehiago da, ez? Lehenengo eta behin, jendartea ez dagoelako parte hartzera, emana, ez? Eta hori da, ba, askok izan duen lehen frustrazioetako bat, ez? Ba, uste dut Isak ere esan duela, ez? Sartu udalera, ba, gogo handiekin eta gauzak aldatzeko gogo handiarekin eta parte hartze hori aktibatzeko borondate osoarekin, eta ez ja trabak aurkitu logika burokratiko administratiboetan, baizik, bueno, ba, parte hartze prozesu bat abiatu eta ikusi, ba, jendeak ez duela parte hartzen, behintzat zuk espero zenuen mailan eta moduetan, ez? Orduan, hori bain, osea, hori, ez, hori baino askoz gehiago da pentsatzea, ba, nola eraiki prozesu komunitario eraldatzailea gai direnak narratiba komunitarioak eraikitzeko, ez? Ze, jendea sujetu protagoniko egiteko eta jende asko eta oso ezberdina sentitzeko, ba, norabide komun baten parte edo jomuga helburu partekatuen aldeko prozesu batean, ez? Orduan hortan, ba, bueno, ba, gizarte antolamenduan hiru dimentsioak edo, ez, hartu behar dira kontutan, ez? Estatua edo instituzioak eta, ba, maila lokalera etorrita hori udala da, ez? Instituzio formala da. Jendarte antolatua eta, ba, merkatua, ez? Eta kasu honetan, ba, ari gara, ba, tokiko eragile, ekonomikoetaz, ez? Eta pixka simplifikatzearren, ba, zentratuko naiz, ba, pixka bat instituzioen eta gizarte zibilaren arteko, ba, elkarrekintza hori edo nola eraiki edo horren inguruan ze, gogoeta egin genituen, ez? Horretarako jarriko dut, asmatzen badut, ez barkatu gaizki egin dut, transparentzia bat, ba, pixkat, irudi baten bidez, ba, hori edo adierazi nahi duena, ez? Saiatuko litzatekeena, ez? Hori adierazten, ez? Hemen daukazuen hau, ez? Orduan, bueno esaten genuen, ez, lehenengo eta behin oso kontziente izan behar gara, hori bi espazio daudela eta espazio horiek bereizi behar direla. Eta, hori espazio horiek dira esparru politiko instituzionala eta, ba, jendarte antolatu edo gizarte zibilaren esparrua, ez. Eta instituzio batera heltzen den eragile politiko bat hortaz oso kontziente izan behar dela. Eta, errespetatu eta oso, zorrotz, aintzat hartu behar duela, ba, jendarte antolatuaren esparru hori esparru autonomoa dela. Autonomoa dela instituzioarekiko. Eta hor badaudela, ba, logika propio batzuk eta, ba, lan egiteko eta eraikitzeko logika propio batzuk, ba, oso zorrotz, errespetatu behar direnak. Eta badagoela arrisku bat, ez? Ba, nolabait, jendarte zibil edo antolatu horrekin interrelazionatu nahi den instituzio edo indar politiko instituzional batentzat. Eta arrisku hori da, ba, instituzioak berez dakartzan logika burokratiko administratibo horiekin kutsatzea, edo incluso neutralizatzea, ba, jendarte antolatuaren dinamismoa. Eta beraz, hori oso zorrotz, hartu, errespetatu behar dela, eta hori da asumitzea, ba hori interpelazio bat egon daitekeela momentu askotan, eta egon behar dela, gainera, ba, herri mugimendutik, instituzioarekiko, ez? Eta interpelazio hori, ba, bizi behar dela, Isak esan duen bezala, tentsio baten moduan, eta saiatu behar garela tentsio hori sortzaile izan dadin, eta ez, ba, neutralizatzaile, edo, ez? Bale, hori esan da, esaten genuen, bueno, udalgintza ez, udalgintza praktika on baten, lehen, konkistatu beharreko lehen esparrua da gobernu on bat egitea, baina horri ez diogu deitzen udalgintza eraldatzailea edo. Oraindik udalgintza, oraindik ez garela ari nolabait eraldaketaren mekanismoak aktibatzen, ez? Hor ari gara instituzio hori joku arau demokratiko oinarrizko batzuk hor implementatu nahian, ez? Zer da pixka gobernu ona edo nola definitzen genuen gobernu on hori? Bueno, ba, hiru ezaugarri edo, ez, bete beharko lituzke gobernu on batek, ez? Lehena, gardentasuna. Hau da, indar politiko eraldatzaile bat, halako instituzio batera heltzen denean, egin behar duen lehenengo gauza da, kudeaketa garden eta eraginkor bat. Eta hau, ba, importantea da, ez? Gardentasunarena esan gabe doa, baina eraginkortasunarena ere bai. Ze lehenengo eta behin demostratu behar duguna da, ba, oinarrizko zerbitzu publikoa funtzionatzen dutela eta ondo funtzionatzen dutela. Herritarren oinarrizko beharrizanak, behintzat udalak, asebete ditzakenak, ba, bermatuak daudela, baliabide ekonomiko publikoak zorrotz kudeatzen diela eta beraien eraginkortasuna bermatzen dela, eta abar, ez? Eta hori importantea da, ba, bueno, berez da importantea, baina arrazoi bategatik da, horrek eman diezagukelako konfidantza herritarren partetik gero esperimentatzeko. Eraldaketaren esparru horretara salto egiteko, ez? Ze eraldaketak halabeharrez dakar arrisku bat hartzea. Ze hor esperimentatuko ditugun eraldaketa prozesu horien arrakasta ez dago emana, ez dago ziurtatua, eta sartuko gara esplorazio eremu baten. Eta gainera saiatuko gara margenak esploratzen, eta hori da arriskuak hartzea. Eta prozesu horiek atera daitezke ondo, oso ondo, gutxi asko ondo, edo gaizki. Eta horretarako, ba, herritarrek konfiantza bat aitortu behar dizute. Ze azkenean, bueno, ba, hauteskundeak daude, eta hauteskundeak galtzen badituzu, ba, bazoaz udaletik kanpora, eta etor daitezke beste batzuk, ba, bokaziorik gabe, udalgintza prozesu eraldatzaile baten zerbitzura jartzeko, ez? Beraz, hori gobernu on hori importantea da, ez? Bigarrena da, bisio estrategiko bat ere landu behar duela udal batek, ez? Eta hemen, Isak esan duen gauza batekin oso ados nago, eh? Kontuz espertoaren begirada horrekin edo aditu begirada horrekin, ez? Aditu begirada batek balio du nire ustez, eta ezinbestekoa da, beti ere kontziente bagara, aditu begirada hori ez dela abiapuntua dela, ba, non dagoen jendea, jendea zer pentsatzen duen, jendea nola sentitzen duen egoera, eta abiapuntu horretatik, abiatu behar garela. Eta nora helduko garen, nahiz guk oso ziur izan dezakegula, edo uste oso argi daukagula nora, eraman nahiko genukeen prozesu eraldatzaile bat, edo prozesu parte hartzaile bat, baina, hori prozesua dela eraiki beharrekoa, eta ba, prozesu hortan parte hartzen duen jendeak eta hor eraikitzen den, ba, hori, harreman, sare horren, eta indar harreman horren emaitza izango dela edozein kasutan prozesu hori, ez? Baina bai importantea da, ba, bisio estrategiko bat izatea, ez? Bueno, ba, aportatzeko baita ere, ez? Eta gertatu izan zaiguna da, ba, askotan, ba, jendea ez dagoelako ideologizatua, edo jendea, bueno, nahikoa daukalako bere bizitza personalarekin, eta abar, ba, igual ez diola ematen, benetan importantea diren gauzei, importantzia, ez? Ba, esango nuke adibidez, ba, klima larrialdia momentu hontan, ez? Eta igual, ba, holako begiradak edo aportatzeko behar dela ere bisio estrategikoa eta badela nolabait udal baten lana prozesu komunitarioari hori aportatzea. Berriro, ez hori izan dadin abiapuntua, baina bai, ekarpen bat. Eta azkena da logika instituzionala birpentsatzea, ez? Saiatzea humanizatzen, instituzio hori, ez? Saiatu, bueno, ba, logika nolabait, administratibo horiek ahal bada biguntzen. Ez ditugu inoiz neutralizatuko, baina bai bigundu, ez? Hori, pixkat hori, ez? Bale, eta behin hori ziurtatua, ba, salto egingo genuke, esparru komunitario hortara, ez? Esparru komunitario dituguna, eta zer da esparru hori da, nolabait gizarte antolatu hori eta esparru politiko instituzional hori sartzen direnean elkarrekintza emankor baten, ez? Eta hor pixkat, ba, planteatzen genuen plataforma komunitarioaren ideia, nolabait parte hartze paradigmari pixkat, ba, ez dakit, erantzun bat eman nahian edo, ez? Bueno, eta esaten genuen, bueno, a ber, lehenengo eta behin, nondik abiatzen da holako prozesu komunitario bat? Ba, abiatzen da entzuketa fase batetik, ez? Guk izan dezakegu lehen esandako aditu begirada hori, baina ezin da hori abiapuntua izan. Abiapuntua izan behar da entzuketa bat, jendea entzun egin behar da. Ez? Eta jendeaz ari gara komunitate osoaz, herritar guztiez ari gara, ez? Eta horretan, ba, behar ditugula metodo berriak. Ez da aski kafe tertuliak, ez dira aski ohiko metodoak, ez? Ba, hori oso higatuta daudelako, ez? Eta esparru formaletan edo entorno formal baten, jendeak esango dizu, ba, entorno hortan esatea nolabait politikoki zuzena den hori edo, ez? Oso mugatua daudelako esparruak, ez? Orduan, ba, hor teknika berriak, esploratu behar direla, ez? Elkarrizketa etnografikoa diela, eragileen bidezko sareak importantea dira, ez? Ze eragile komunitario ezberdinek badauzkate sareak eta hor badaude konfiantza esparruak eraikia, ez? Eta sare horietara akzesoa izateak, ba, hor eman diezazuke, ba, informazio on bat, ez? Nola dagoen jentea, jentea ze pentsatzen duen eta abar, ez? Eta, bueno, gero beste igual zonalde urbana handietan, ba, datuak, big data, ez? Edo, bai, datu horiek, ba, izan behar dira, noski, jabetza publikokoak, eta hor, ba, informazio asko atera daiteke, ba, bueno, politika publikoak hobetzeko eta abar, eta abar, ez? Orduan, entzuketa horrek gero eman behar dio, eman beharko, bide eman behar lioke, informazio guztiaren interpretazioari, ez? Eta hori, ja, horretarako esparru kolektiboak eraiki behar dira, ez? Hortik ikusi behar da, informazio guzti horretatik ze aukera eta ze behar sozial ateratzen diren, ez? Zeintzuk diren komunitate horrek, ba, mahai gainean jartzen dituen, beharrak eta, hori, ez? Eta behin hori eginda, hortik behar horiek asebetetzeko, ba, egin behar da, kokreazio ariketa bat, ez? Eta ikusi ze ekimen komunitario garatu daitezken, ze proiektu, garatu daitezken, eta gero sartuko naiz hontan, labur-labur, ba, oinarri ekonomikoa daukaten edo aktibidade ekonomiko bat oinarrian daukaten ze proiektu garatu ahal diren, eta ze politika eta zerbitzu publiko garatu ahal diren behar horiek asebetetzeko, ez. Bueno, hau ez da ezer zurruna inolaz ere, eta ez da sekuentzia bat inkluso, ez? Baina bai, dira logika batzuk gure ustez, ba, gehiago ala gutxiago, ba, udalgintza esperientzia arrakastatsuetan, ba, funtzionatu dutenak, ez? Eta jakin behar ditugunak manejatzen, ez? Etengabe entzun behar dugula jendartea nun dagoen, eta horretarako, ba, tresnak izan behar ditugula aktibatuak, etengabe egin behar dugula entzuketa horretatik ateratzen den informazio horren interpretazio bat, eta etengabe egin behar dugula, hortik ateratzen diren beharrak asebetetzeko, ba, ariketa kolektiboak, ez? Ba, pixkat hau da, bueno, plataforma komunitarioa edo deitzen genuen horren, pixkat logikak hauek dira, ez? Eta beraz hemen ez da hainbeste, eta honekin bukatzen dut, ez da hainbeste instituzio formal paralelo bat, antolatzea, baizik gehiago da mugimendu sozialen logikekin barnebiltzea, instituzio formalen esparrua, ez? Eta hontan, ba, saiatzen garena da, udala eragile komunitario gisa kokatzen, berdinen arteko harreman baten jendarte antolatuko eragileekin batera, ez? Eta eraikitzen nolabait holako joku zelai bat gainditzen duena instituzioa, osea, nolabait instituzio formaletik kanpo dagoena, ba, holako, prozeso komunitario, bat edo eraikitzen saiatzeko, ez? Bueno, nik hemen utziko nuke, ze gero bai, hori Beñatekin hitz egiten eta pixkat planteatzen zidan, ba, bueno, ekonomia soziala eraldatzaileak, ez, holako udalgintza eredu baten ze leku daukan hori pixka garatzeko eta baita praktika zehatzen inguruan, pixkat aritzeko, ez. Hau, orain arte azaldu dugun hau, ba, gehiago da eredu teoriko bat, ez. Esan bezala, hori oso oinarri epistemologiko ahulekin, eratua, baina bai, ba, intuizioetatik eta pixka praktika edo esperimentazioa ematen duen, ez dakit, eskarmentuetatik, ez? Baina igual nahiago, ba, pixkat hemen utzi eta gero, ba, ez dakit, ba, ez dakit eztabaidan edo, bueno, ekarpenetan edo, ba, igual, ba, hitz egin genezake bi aspektu horietaz, ez? Ba, ni, edo nik hitz egin dezaket, ez? Ekonomia soziala eraldatzaileak nire ustez, ba, hontan ze leku eta ze aukera irekitzen zaizkion, eta gero, ba, praktika arrakastatsuen inguruan edo pixkat edo saiatu hau aterrizatzen pixkat, ba, praktika konkretuen, inguruan, ez? Ba, momentuz horrela. Oso ondo, Paio, eskerrik asko. Gonbidatuko dugu Izaro eta Isa igotzera, eta emongo tsau, bueno, ba, tartia solasaldi xai eta hola. Gogoratu hori txatetik galderak egin ahal dozuezela, ez dut ikusten momentuz galderaik, bota, beldur barek, eta nik irakurriko ditut eta konpartituko eta lekua eingo tsegu, bai. Ni badaukat bueno, galdera bana, bakoitzandako bat, eta gero ba, hirurentzat izango litzake oin igual, ba, Peiok ipini daben puntua, ez? Praktika eredugarri edo proiektu ezagutzen dugu aipagarrixa diala zuendako, eta bueno, ba, ze elementu ba, nabarmentzen dozuezen praktika edo esperientzia horretatik, bai. Hori izango zen hirurendako galdera, baina aurretik Izaro, badaukat galdera bat zuretako, ze datorren bi jardunaldietan landuko dira bai alde batetik, lehen aipatu duzu telekomunikazio burujabetzan, ez? Bueno, ba, horren inguruko proiektu bat Oñatin hausnarketa fasian zaretela eta, bueno, jasoko dugu bigarren saioan Zumaiako esperientzia baten barri, hori alde batetik, baina gero era berean hirugarren saioan be bai, bueno, ba, eingo be bai, azken baten udalgintza eraldatzaileen praktika honek, ba, saretzeko edo saretze logikan kokatzeko, ba, saio bat. Orduan galderia da, ia zuek, bueno, ba, praktika honek lantzerakoan edo, beste udalekin saretzen zaten, badaukazuen hortako, bueno, ba, interkooperaziorako joeraik edo, ez, elkarlanerako eta, ba, zein garrantzia, eduki ahal daben holako prozesu baten, ba, elkarlan horrek edo lankidetzarako esparruak sortziak, zure ustez? Bai, bueno, ba, apurtxo bat lehen komentutakoa, ez da, gu bai bilatzen dula saretze horrek, ez da, eta garrantzia handixa ematen goztela saretze horreri, izan beste udal batzutako ekimenen berri jasoteko, edo, bueno, beste erakunde batzuketatik, ez da, ba, batez be lehen Peiok komentatu dauen hori, ez? Bueno, ba, bai jakiteko zer erronka, ze arazo egon dian, beraiek praktikara eramandako proiektu horretan, zer hartu behar dan kontutan, eta guzti hori nolabait gero informazioa batzian, ba, azkenean zure, herrira, bueno, ba, bueno, ba, bai lurreratu behar dalako, ez da? Askotan proiektu batek, leku batian, bueno, ba, modu hortara funtzionamendu egokia eduki leike, baina gero norberarenak hartzera eskuan ez. Orduan, nik uste dut hor bai, beste praktika batzuk, aztertzean be, gero beti norbarakoanian, lurreratu egin behar dela. Eta zentzu hortan bai, bueno, ba, lehen komentatutakoa, ez da, beste, egitasmo batzuan barruan be bagauz, azkenean, ba, erakunde beste publikoak dauzenak, erakunde pribatuak dauzenak, bueno, eragile sozialak daudenak, horren inguruko, bueno, ba, entzute fasiak eta aztertzen, ba, gure lurraldean dauzen erronkei zer erantzun eman behar zegoen, ez? Eta, bueno, ba, guzti horretan be, ba, gabiltza ikusten dulako, ba, azken batian honi guztiari buelta bat emoteko, ba, danon artean egin behar dugula, ez? Eta apurtxo bat hortan. Ba, saretzen zate lurralde, ez? Lurraldean bai, eta, galdera da gehiago igual, udalen arteko saretze, eta praktika honen inguruko, forotan parte hartzen duzuen, ero iraunkorki badagon hori artikulauta. Edo artikulatu beharko litzaken, edo interesantia litzaken hori zure ustez, edo Bai, bueno, artikulatuta dauzenak adibidez, bueno, udalbiltza bera izan leike espazio bat, ez da? Artikulatuta hola nik uste dut hori, gainontzian, bueno, ba, adibidez, Debagoien 30ean bertako udalok gauz, eta besteekin normalian jokatzen dugu, ba, kontaktu zuzenian, ez da? Igual ez daude honaitetik aparteko beste plataformarik edo egiturarik, ba, informazio guzti honek elkarbanatzeko edo geure artean lantzeko. Momentuan behintzat eskuragarri ez dugu ikusi. Oso ondo. Hirugarren saioan, ezagutuko dugu Kataluniako saria adibidez, eta bueno, izan da interesantia zentzu horretan, udalbiltza bera be bai sakon hau. Isa, zuretako bai galdera bat, ez? Has comentado que, ¿no?, la tensión entre transformar, gestionar. Desde el ayuntamiento normalmente nos lleva a trabajar líneas de actuación más centradas en la gestión, ¿no? Que, bueno, en ese sentido, eso nos, bueno, que nos lleva y no nos da espacio para crear otras cosas, ¿no? Y la pregunta sería, ¿qué tipo de nueva institucionalidad necesitamos para que el ayuntamiento tenga lógicas más transformadoras y que perduren en el tiempo? O sea, Bueno, yo creo que es que los cambios vienen de diferentes planos, ¿no? Por una parte, claro, está diseñado para que se pueda cambiar poco, o sea, quiero decir que el propio diseño creo que, bueno, y depende de los tamaños, ¿no? Y de las escalas también, pero creo que, por ejemplo, a nivel grandes ciudades, ¿no? El tema de buscar, de cómo reducir lo grande a pequeñas cosas interconectadas entre sí, pues es la forma, ¿no? El dar fuerza, por ejemplo, a los barrios y a otros espacios, ¿no? Más allá que tenerlo todo centralizado en el ayuntamiento, pero es verdad que es complicado porque también, ojo, que las lógicas muchas veces de quienes entran en la institución, o sea, claro, yo creo que es que yo creo que el gráfico que ha comentado, o sea, Peio, o sea, claro, es que se tiene que ir retroalimentando, ¿no? O sea, es decir, que incluso los propios espacios, las propias herramientas que son, por ejemplo, los partidos políticos, que hoy en día es lo que se puede presentar a unas elecciones, ¿no? Para jugar a ese juego también tienen unas estructuras y unas fórmulas adaptadas al juego. Entonces, eso luego, cuando te metes en la institución, claro, ya vienes de una fórmula, ¿no? Que es difícil de cambiar, ¿no? Entonces, creo que tiene que ser algo que se vaya retroalimentando, porque es muy difícil porque, claro, la tensión gorda es la de que se mantenga igual que está, ¿no? Entonces, creo que para empezar, lo que, por ejemplo, nosotras en la última investigación que hicimos, mucha gente decía que es que había mucho miedo a abrir, ¿no? Y a ver qué pasaba, ¿no? Bueno, pues es que, claro, ¿por qué? Porque también la eficacia y el sacar que algo hay que haber hecho en estos 4 años, claro, ¿cómo voy a perder 4 años y que salga mal, ¿no? Entonces, claro, ahí hay esa tensión del experimentar, pero es que estamos creando cosas nuevas. Entonces, claro, esa es la lógica que yo creo que es complicada. Y luego está lo que decía Peio también, y no me alargo mucho más en la respuesta, pero sí me parece importante, el tema de que, claro, que tú para generar cosas participativas y demás, la gente tiene que tener cultura de la participación y tiene que integrarse, ¿no? Y ahí nosotras solemos jugar con una fórmula que, bueno, la inventaron unos señores hace tiempo, que le llamaron la fórmula de la participación, ¿no? Que dice que la satisfacción más el beneficio, digamos, ¿no? Además está puesto en fórmula matemática, que es que satisfacción más beneficio tiene que ser mayor que el coste. Entonces, ¿qué pasa? O sea, la satisfacción y el beneficio no es solo sacar algo material o lo que sea, es que a ti ese sitio te tiene que ser, o sea, que a veces puedes no sacar nada, no sé cómo decir, material, pero que te estás a gusto y tal, y no te cuesta demasiado. De hecho, las supuestas participaciones de clic funcionan un poco por eso, porque el coste es muy bajo y el beneficio o la satisfacción es, bueno, he participado, parece que soy parte de algo, pero mi coste es... Entonces, también hay que ver a veces qué le estamos pidiendo a la gente y qué está obteniendo del espacio, ¿no? Y es que es muy difícil, o sea, es que, claro, y cómo nos adaptamos a eso, ¿no? Y es complicado porque todo eso está por construir, porque se está, o sea, todo lo que tenemos armado va en la dirección contraria, de no participes, delega, tú votas si quieres cada X años y alguien se encargará. Entonces, claro, es que todo lo que hay que cambiar es un armazón muy, muy grande, ¿no? Entonces, bueno, por ahí, no sé si he contestado o me he ido, pero bueno. No, yo creo que has contestado, pero además Mikel Olaiz pregunta desde el chat y es para ti. Arentzat galdera pare bat, oso interesgarria zait 4 urteko muga gainditzearen inguruan aipatu duzuna, cómo generar procesos que duren más, gobierne quien gobierne aipatu duzu. Udal bateko gobernuan relebo bat eman den eta jarraipen hau posible izan den adibiderik baduzu? Posible da jarraipen hori udalgintza eraldatzailearen ildoko bultzatzaile nagusia alderdi politiko bat bada herri komunitate bat beharrean? Claro, es que yo creo que eso depende de cuánto está enraizado el proceso en la institución. O sea, y ese rol que la institución, que le otorgamos, digo en general, que no es que la institución se la auto-otorgue, que a veces es que se la tiene que otorgar porque si no la cosa no va. O sea, que tampoco hay que demonizar que a la gente ni a la institución, porque la institución, en la mayoría de los casos, quienes están con toda su buena voluntad. El problema es que muchas veces no sé cómo decir, el pilar es la institución. Entonces, si hay que preguntarse, yo para mí, en esa ebaluaketa que Pello ponía, creo que la pregunta clave es ¿qué pasa si quitas eso? O sea, igual que pasa con las personas que están ahí. Es decir, puede haber alguien que cuando esté lo que te preguntaba yo antes, o sea, que eres alcaldesa o en este caso y puedes apoyar desde un sitio, pero si dejas de ser alcaldesa, tú ves que puedes seguir construyendo, o sea, tú como persona también te ves, o sea, o desapareces también, porque vas a acabar hasta las mismísimas. O sea, no, esto es importante porque la gente se quema, no hay tiempo para los relevos, y entonces hay cosas súper bonitas que se acaban, y esto, a ver, voy a poner un ejemplo así, además cercano, que lo he vivido bastante cerca en otra época. En Zeberio se hizo un proyecto súper bonito de transformación, de conservera y tal, porque hubo un cambio de gobierno municipal y se pudo hacer. Claro, ¿qué pasa? Depende bastante del... O sea, y claro, aquí estamos en municipios, por ejemplo, pequeños que cambia el gobierno por un voto. O sea, esto es así. Entonces, si tú anclas tus proyectos en ese voto, o sea, y no hay un apoyo social detrás, es que, a ver, sabemos las dinámicas electoralistas, en cuanto cambie, o sea, cada uno está deseando entrar para deshacer lo que ha hecho el anterior, o sea, es que eso es así. Entonces, claro, para eso hay que hacer un trabajo de colectivización realmente con la población y armar esa horquilla de diversidad, que es lo complicado. O sea, con cuánta gente, o estamos hablando solo con las colegas, a ver, estoy exagerando, pero a ver, que la endogamia existe. Entonces, claro, esto son cosas que requieren mucho tiempo, o sea, no 4 años. Entonces, claro, eso es lo complejo, que perdure y que seamos capaces de cuidarnos. Es que lo de los cuidados no es una... La gente que estáis o que habéis estado cerca de la institución lo sabéis. O sea, es que, o sea, lo vemos, ¿no? Que es que la gente está como, bueno, pues mira, que pasen 5 años y que venga otra, ¿no? En muchos casos, porque la frustración es muy grande. Entonces, creo que la clave está en cuánto están anclados los proyectos y en la parte institucional, tanto a nivel monetario como a nivel de recursos en todo tipo. Yo creo que esa es la clave. Oso ondo, Isa. Pello, zuretako galdera be bai da Isak orain arte jardun daben ildotik, ez? Lehen be aipatu da, baina behin be urten da, askotan gertatzen dala herrigintzatik, udalgintzara sartzen danak, ez? Aldaketa gogo, handixa eta asmoa edukitzia, baina gero logika administratiboak eta burokratikoak, itotzia, ez? Eta, gero, hori, ez, udalgintzatik herrigintzara itzultzeko bidea, etenda gelditzen dala sarri, ez? Eta zure ustez, nola egin beharko liakeen, prozesu horrek edo bueltatze horretan, parte hartzen daben jende, horrek, ez, ikuspegi municipalista hori, ziklikoan ahaldunta egoteko eta, une oro parte hartzeko, tokixak aurkitzeko, hor, bueno, ez dakit, ikusten duzun beharrezko formazioa, ero begirada aldaketa bat, ero, ez, pedagogia bat, oraintxe esan daben zentzuan Isak be bai, ez? Aldatu dela txipa, edo aldatu dioguela begirada alde guztietatik, ez? Ez instituzioetatik bakarrik, baizik eta jendartetik be bai, eta Bai, nik uste dut, edozein esparrutan gaudela, ez? Hasteko lehenengo eta behin, nik uste dut Euskal Herria badela, osea, Euskal Herrian Isak esandako zera horiek, ez? Traspaso horiek, ez? Esparru, osea, gaur zinegotzia naiz eta bihar, edo gaur gaztetxe batean nago eta hurrengo egunean alkatea naiz. Osea, hori nire herrian gertatu zen, adibidez, ez? Baina gero berriro bueltatzen da jentea esparru, beste militantzia esparru batzutara, ez? Eta hori oso ohikoa izan dela, ez? Eta esango nuke oraindik orain ere badela, ez? Orduan, bueno, nik uste dut azkenean kontua da, ia kontziente garen denok, pixkat eraldaketaren, buelta hontan gaudenok, dauzkagun erronkei aurre egiteko eta eraldaketak berak eskatzen duela, hori, prozesu komunitarioak egitea. Eta beraz, bakoitza bere lekutik eta Eta joku arau batzuen baitan, baina denok nolabait jartzea norabide partekatu baten mesedetan. Kontziente bagara, hau da, udal batek ezin du eraldaketa bere kabuz eta ohiko nolabait politikagintzatik eraldaketa sakon bat egin gaurko gizarteetan, ez dakit lehengoetan, esan nahi dut, behintzat gaurkoan, eta aurrera begira jarrita, eta jar gaitezen pixka bat hamarkada hontan, krisi klimatikoa, desberdintasun sozialen areagotzea, zaintzaren krisia, osea, holako kontestu baten, edo aniztasun kulturala dagoena, eta migrazio fluxuen proiekzioa zeintzuk diren, datozen urteei begira. Osea, hori, aniztasun horren kudeaketa demokratikorik ezin da egin, subentzioak emanda elkarte bati edo beste bati. Ez, inongo eskaletan, baina ez, tokiko eskala baten ere ez. Horrek behartzen zaitu, interbentzio komunitario sakon batera. Denok bagara kontziente hortaz, gero hori prozesu horiek ataskatsuak izango dira, eta tentsioak egongo dira etengabe, ez? Baina, kontziente gara gutxienez, badaukagula elkarren beharra, eta elkarri eskatu behar dizkiogula gutxieneko joku arau batzuk, ez? Orduan, hortaz kontziente bagara, gero seguraski, behintzat badaukagu Isak esaten zuen hori, ez? Elkar zaintzarako oinarri bat, ez? Eta frustrazioa kudeatzeko behintzat holako, abiapuntu bat, ez? Eta gero, nik uste dut, lehen esandakotik, ez? Importantea da zer, osea, proiektu konkretu bat, baina edozein konkista irreversiblea da baita, ez? Ba, proiektu bat, Isak esan duena, eta proiektu bat egiten da, baina bihar ez igual, pikutara joan daiteke, baina orduan klabea da hori, bidea, ez? Osea, proiektu horren eraikuntza bide hori izan bada prozesu komunitario on bat, jende asko parte hartu badu, parte hartze hortan beste kultura bat eraiki bada, elkarzaintzarako kultura hori eraiki bada, balioetan eragin badugu, eta abar, eta abar, horrek poso bat uzten du. Ez? Nolabait aldaketa kultural bat edo, ez? Gertatu da, ez? Eta horrek, gero, ekar dezake, hori ere ez da irreversiblea, ez da irreversiblea, baina demagun, ez dakit udalean, sartzen dela alkate bat, beste logika baten arabera, funtzionatzen, ja badagoela hor, kultura politiko bat eraikia eta hori desmantelatzea ez dela hain erreza, ez? Nik uste dut hori bai, ziur nago oinatik, 10 urtetako prozesu baten ondoren, hor ja eraiki dela herri mailan, kultura bat eta kulturaren oinarri asko ezin daitezkeela egun batetik bestela impugnatu, uste dut, ez? Eta hola, nik uste dut hortik doazela pixka kontuak. Eta orduan da, identifikatzea, behar horiek eta ikustea, ze proiektu mota, ez, izan daitezkeen, holako prozesu komunitario baten eraikuntza, osea, prozesu komunitario, kalitatezko prozesu komunitario bat ekar dezaketenak, ez? Eta hor bai uste dut, egin direla gauza pila bat oso politak, eta hurrengo urteetan badaudela aukera benetan, adibidez, Isadorek esan duen energiaren esparru hori klabea da, datorren trantsizio energetikoa gaitik eta abar, eta komunitate energetikoen ideia edo planteamentua, gainera izango duena oinarri normatibo bat, bihar etzi, ze, Europatik ja direktiba lantzen ari dira, eta horrek ematen du aukera energia sorkuntza komunitariorako, baliabideen, jabetza komunitarioak eta planteatzeko, ez? Eta herritarrak beraz, ja modu praktiko baten, esperientzia zehatz baten, izateko proiektu komunitario baten parte, ez? Eta beste jabetza eredu batzuk eta lantzeko, eta adibidez, hor dago sekulako aukera, ez? Gero pandemiaren kudeaketan nik uste dut eredugarria izan dela hainbat esparrutan, eta hor benetan demostratu dela, udalgintza eraldatzea zenbateraino den importantea eta zenbateraino den eraginkorra, ez? Eta, hori gabe, nolabait goitik beherako instituziogintzaren mugak oso argi gelditu dira, ez? Kudeaketa hortan, ez? Beste, nik uste dut, eta honekin bukatzen dut, aukera bat, ematen duena nolabait, udalgintza eredu eraldatzaile horrek dela trantsizio feministan ere, esperimentatzeko gobernantza feminista bat edo deitu daitekeena, ez? Eta beraz, hor planteatzeko, adierazle berriak, ez? Ongizate adierazle berriak. Eta ikusteko, nola ekartzen ditugun emakumeak parte hartze eredu horren erdigunera, ez? Eta beste sektore batzuk baita, baina emakumeak ere bai. Eta ematen diren prozesu komunitario horietan, definitzeko pixkat, hori adierazle batzuk neurtzeko, ze ahalduntze maila eman den emakumeen partetik prozesu horietan, eta abar, ez? Iruditzen zait Euskal Herrian dauzkagula baldintza oso onak, holako gobernantza feminista bat Praktikan esperimentatzeko. Hauek, Jule Goikoetxea eta hauek egin duten EAEko demokrazia patriarkalaren pixka bat ikerketa hortan, ba, ondorioetako bat bada, ez? Boterearen deszentralizazioak eta nolabait udala jartzearena, ba, komunitatearekin harremanetan, eta hor sortu daitezkeen bestelako espazio horiek direla klabetako bat, ez? Ba, ahalduntze feministarako, ez? Ba, egin dezakegu horren gauzapen praktiko bat eskala nahiko esanguratsuan, ez? Euskal Herrian, ez? Adibidez, ez? Bueno, uste dut hurrengo urteetan udalgintzan, ba, hori, praktika eta proiektu oso konkretuen bidez eman daitezkeela holako prozesu komunitario, ba, onak, ba, hori, aldaketa kultural horiek pixkat, ematen joateko, ez? Bale, eta, bueno, txatian ez dut ikusten galdera gehiago, bota, ero komentarioak, ero nahi duzuenak, nahi duzuen nahi idatzi. Nik azkenengo galdera lehen esan dutena, aber aipatzeik edukiko zinukien, ba hori ez, ba, proiektu interesgarri, eredugarri, eta, bueno, ba, proiektu horren, ba, eredugarritasun hori non ikusten duzuen, ez? Elementu, ero ze gauza aipagarri dauzkan proiektu horrek zuendako, ba, interesantia dianak, ez? Ez dakit, zein animatzen dan, Peio, zuk igual ariketa hori eginda ekarri duzu Beñatek agindu dotzulako, ez dakit, animatzen zaren. Bueno, ni apuntatu da neuzkan holan, ez? Ba, bost batez, hola, ba, bat aipatu ditut hiru, ez? Trantsizio energetikoa komunitateetatik eta tokian toki sorkuntza komunitariorako proiektuak eta tokian toki sortzen den energia hori tokian toki konsumitzeko nik uste dut teknologia eta marko normatiboak etorriko direla. Eta hor jokatzen dugula gauza desente, ze trantsizio energetiko hontan, ez dut esango eredu energetikoa hankaz gora jarriko denik, ze, bueno, oligopolio handi horiek saiatuko dira kokatzen eskenatoki berrian, bueno, baina irekidura bat badator. Eta da, sorkuntza deszentralizatua edo, bai, distribuitu hori, bultzatuko dela. Eta hor ere saiatuko dira kokatzen, Iberdrola eta konpainia, baina hor aukera bat zabaltzen zaigu, ba, energia sektore horren demokratizazio partzial baterako. Eta hor sartu beharko ginateke buru belarri, hortan, ez? Bueno, gainera sare elektriko inteligentekin eta abar, ba, hor sortzen dira aukera oso potenteak, ez? Beste bat, hori ez, aipatutako gobernantza feministarena, gero aipatu nahi nuen, ba, hemen justo orain herrian pentsatzen ari garen proiektu bat, eta dauka zerikusia kirolarekin, ez? Eta, kirol eskaintza, kirol azpiegitura eta kirol hezkuntza guzti hori barne bilduko lukeen, kooperatiba integral batera ari gara, pixka pentsatzen, ez? Ba, badaukagu azpiegitura, kirol azpiegitura bat, frontoia, piszinak eta abar, kirol eskaintza bat, ba, egiten dira yoga klaseak eta ez dakit zer, eta spinning eta beste, baina baita multikirola, eta baita eskola kirola, eta baita, ba, elkarte tradizional batzuk, ez? Que si, mendi taldea, futbol taldea, eta abar. Eta gero badago, kezka bat, ba, ikuspegi hezitzaile batetik, nola kirol eredu hori den hezitzaile eta abar, ez? Bueno, ba, hor, erabiltzaile, kirol elkarte, ezberdinak, udala, eta incluso hor aktibidade ekonomikoa sor daiteke, ba, langileak izan daitezke kooperatiba baten parte, ez? Eta holako publiko komunitario, elkarlan bat sortu, ez? Eta hori adibidez, bueno, ba, holako proiektuak oso posible dira, eta alden kasu guztietan saiatu behar gara holako formula publiko komunitarioak, saiatzen, ez? Eta holako proiektuak iraunkorrak izateko klabea da aktibidade ekonomiko bat izatea oinarrian. Ze bestela auzolanean soilik, oinarritzen badira, ba, denboraz, jendea nekatu egiten da, normala denez, ez? Eta sortzen den aktibidade ekonomiko hori saiatu behar gara ekonomia sozial eraldatzailearen parametroetakoa izatea, ez? Eta orduan hor, nire ustez, udalgintza komunitario eraldatzaile edo guzti hau da, ekonomia sozial eraldatzailea esperimentatzeko esparru bat. Eta hor, saiatu behar gara eta ados nago hortan, ba, behar dela formazioa eta kofabrika bezalako tresnak ezinbestekoak izango direla, ez? Eta gero, ba, aipamena egitearren, baina Izarok aipatu da, hurrengoan Jabi Asurmendik, botako du, ez? Baina kulturaren esparruan geuretik sortuak orain sortu den hori, iruditzen zait hori dela proiektu bat bikaina, ez? Osea, daukala dena, ez? Osea, kasi poesia da, ez? Egitea, ez? Osea, nola uztartu daitezkeen gauza pila bat, Eta gainera momentu baten non kultura behar izan handia daukan, ez? Eta orduan, bueno, egon daitezke mila proiektu, mila aukera, benetan, bueno, egiteko prozesu ahalduntzaile oso importantea, baina gainera inpakto material bat izateko jendartearen ongizatean eta bizi baldintzetan, eh? Eta gehiago datozen garaietan, ze garai hauek hamarkada hau oso oso berezia izango da eta oso gogorra izango da. Eta ezinbestekoa izango da behetik gorako dimentsio hori ondo artikulatzea eta botere munizipalista hori jartzea, ba, eraldaketaren zerbitzura. Ah. No, yo dos cosas, bueno, ya he dicho un montón de cosas, así que tampoco voy a ahondar en esto. Decir que sí que están surgiendo, yo aquí no conozco tanto, pero sí que han surgido comunidades de cuidados en algún sitio que me parece bastante importante, sobre todo en pueblos pequeñitos. Tenemos Nalda aquí en La Rioja, que es como un ejemplo de cómo desde un pueblo se pone en el centro los cuidados y a partir de ahí se hace economía también, ¿no? Y teniendo en cuenta tanto el cuidado de criaturas, de personas mayores, como las propias necesidades de autocuidado de las personas, ¿no? O sea, que el cuidado en todo su significado, ¿no? Entonces, me parece que también es un temazo, ¿no? A la hora de aportar. Y simplemente quería aportar una cosa que cuando pensamos a lo mejor en este tipo de proyectos y por dónde arrancar, nosotras usamos un concepto que nos parece bastante, no sé, pedagógico, que es el de acupuntura territorial, ¿no? O sea, no podemos abarcar todo y tampoco podemos empezar por cualquier sitio. Entonces, vamos a ver qué cosas podemos tocar y, sobre todo, qué es bueno tocar para que tenga esos impactos que decía Pello ahora, ¿no? O sea, que porque a veces hacemos A ver, nos gustaría ser, a mí me dijeron una vez una cosa que me gustó mucho, que es que a los colectivos nos gustaría ser araña, que fuéramos construyendo redes y acabamos siendo moscas que vamos corriendo de un lado a otro, ¿no? Entonces, y a veces nos pasa eso y, no, y está bien lo de la estrategia y el tener el marco que decíamos antes para no perdernos, ¿no? Pero bueno, también esos puntos de dónde tocar y que sea realmente haya incidencia, ¿no? Que luego a veces no lo conseguimos, pero que por lo menos parta de un porqué. Y yo tenía una pregunta para Pello, ya que tenemos un poquito de tiempo. No, una, bueno, me suscitaba curiosidad. Con el gráfico que ponía, bueno, hay un montón de flechas, dentro de la parte de la construcción colectiva, ¿no? Bueno, sí que aparece la ebaluaketa y, bueno, como una retroalimentación, que eso está claro, ¿no? Pero no sé si se plantea también, bueno, que igual se plantea, pero que no está en el gráfico, simplemente por saberlo. Me parece interesante, y lo digo porque esto es algo que ha surgido en otras latitudes y que lo lanzo aquí también para compartirlo, porque sí que en la parte de arriba a la izquierda, que es como el herri programa, herri estrategia, ¿no? Como que me falta una flecha de que esa ebaluaketa y que todo lo que se vaya modificando y sea, yo qué sé, transformado, o sea, que como que parece que todo el dinamismo está en esa parte verde, ¿no? Lo digo como sugerencia, ¿no? O sea, y que esa parte verde, yo lo sé, que retroalimentará a la otra, pero simplemente como que la flecha parece que no llega allí, ¿no? Y simplemente, bueno, que entiendo que todo es interrelacionado, pero bueno, lo quería apuntar porque, claro, al final estos gráficos, ¿no? Pues, bueno, simplemente por entenderlo mejor, nada más. Gracias. Perdón, Pello, aquí esta pregunta metodológica. Ba, no, ez ados, ados. Guk esaten genuen, osea, eragile politiko hori heltzen dena, udal bat gobernatzera, lehenengo eta behin gobernua den momentutik, argi izan behar duela, bere, herri programak, hau da, hauteskunde hori irabaztera eman duen herri programa, izatekotan dela, ba, erreferentzia bat, edo aditu begirada bat, ez? Osea, una mirada experta bat, ez? Baina behin udalean gobernuan dagoela, hori, albo batera utzi behar duela, erreferentzia bezala balio dio, baina ja kokatu behar dela, esparru komunitario hortan. Osea, ulertu behar duela, bera dela eragile komunitario bat, eta gobernatu behar duela komunitateen zerbitzura, eta abiatu behar dela komunitate hori dagoen lekutik. Eta orduan, claro, oso posible da, zuk orain, demagun egite duzu entzuketa ariketa oso bat, ez? Eta jendearen kezka zeintzu dira? Bueno, egongo dira enpleguarekin harremanduta, edo lan baldintzekin, edo bizi baldintzekin, edo ez dakit, ez? Bueno, segun lekua, segun renta maila, segun ezaugarriak eta abar, ez? Otxandion adibidez, adibidez zehatz bat. Daukagu arazo bat urarekin. Uraren, bueno, guk ura badaukagu, baina nola udak eta geroz eta lehorragoa diren, seguraski hamarkada hontan helduko da momentu bat ze ura faltako zaigun udan, ez? Ez ura ez dagoelako, edo kaudal nahiko ez dagoelako, baizik eta distribuzio sareak ez delako bate efizientea. Perdida asko dauzkalako, eta hor inbertsio handi bat beharko litzateke distribuzio sare hori berritzen eta digitalizatzen, ez? Bueno, hori da erronka nagusitako bat komunitate honena. Ze oinarrizko baliabide natural batez hitz egiten ari gara. Badaukagu aukera bat, eta da Bilbao Bizkaia kontsortzioan sartu, eta gure kontrola, baliabide horri, gure kontrol komunitarioa jartzea momentuz instituzio publiko baten eskutan bihar etzi pribatizatu daitekeena. Eta aste honetan jakin dugu nola kotizatzen hasiko den ura bolsan, ez? Bale, kontziente da komunitatea, erronka komunitario horretaz. Oro har, ez, ez. Eta egiten baden entzuketa fase hori, ez da aterako hori. Ez da aterako, ez? Baina nahi badugu resilienteak izan komunitate bezala 10 urte barru, hau da, kasu honetan ura izan, gaurtik jarri behar da erronka komunitario hori mahai gainean, eta ikusi behar da ze prozesu egin behar dugun, egin behar diren aldaketa horiek egiteko, ez? Orduan, hor dago tentsio bat. Osea, jendea oro har bizi da egunerokotasunean, bizi da bere, bueno, orain, mirada esperto begirada hori importantea da lehen esan dagoaz, beti ere ez bada, jartzeko zu besten gainetik, ez? Eta orduan, herri programa horrek balio du erreferentzia bezala, baina oso argi izan da, eraikuntza hori egin behar dela komunitatearekin batera. Eta gero, komunitatean, sortzen duan guzti hori eta eraikitzen den guzti hori, izan behar da, esan duzun bezala, Isa, Osea, eragile politiko horrentzat erreferentzia nagusitako bat. Orduan, hor egon behar da, bai, retroalimentazio hori, ez? Osea, bueno, baina nire ustez bai hori nolabait bermatzen da, eta hau ez da erraza bermatzen, esan den bezala eragile politikoak, bueno, bai, bai, kasu honetan, zure komunitatean herrian zaude, baina bazara egitura baten parte, eta bazara joku zelai baten parte, eta abar, ez? Baina hor, kasu honetan, nire ustez eragile politikoek oso zorrotz lan egin beharko lukete planteatuz, tokian tokiko baldintzetara egokitu behar diela eta tokian tokiko errealitatera. Eta orduan, bueno, ez dakit zuk izan ditzakezu, ez dakit ze aspirazio orokorrean, baina ezin dezakezula aplikatu formula bat edo errezeta bat, leku guztietan, baizik eta utzi behar diezula tokian tokiko, pertsonei eta taldeei komunitatearekin batera lan egiten. Bueno, bukatzen joateko ez dakit, baten batek Izaro ero Isa nahi duzuen komentau esperientzia ero praktika baten bat gehiago ezagutzen duzuenak eta interesgarri ikusten duzuenak. Ez, bueno, eta Isa. No, solo decir que, a ver, que lo que, a ver, es súper difícil todo lo que estamos hablando porque lo que tenemos es en contra, pero que no estamos inventando la rueda. Es decir, que la estamos actualizando, o sea, que hay mucho de dónde rescatar y a nosotras siempre decimos, ¿no, que es que los medios rurales queda mucha gestión colectiva todavía viva, con toda la dificultad que tiene eso, y lo sé bien, que lo vivo todos los días, pero que al final es rescatar muchas de las cosas que ya se estaban haciendo. Aquí, además, yo creo que tenemos todavía mucho mimbre colectivo, cosa que en otros sitios también es verdad que no hay tanto. Y, bueno, no sé, pues que, bueno, pues que está todo por construir todavía, pero que no hay que inventar la rueda cada vez. O sea, que es que a veces también andamos dando vueltas a cosas, ¿no? Y bueno, que creo que estamos muchas ahí, sin más. Eskerrik asko a todas. Bai. Bueno, bukatzen joateko irakurriko Gorka Egiak, txatean itzen daben, bueno, galdera baino proposamena, gaur azaldutakoa proiektu konkretuetatik abiatuta aurkeztea oso elkarrizketa interesgarria dena den. Adibidez, nola garatu den zaintza, zer egin den zaintza bermatzeko halako prozesu batean. Bale, Gorka, hori da zure proposamena, ez? Hurrengotarako, ero kontuan hartzeko gauza praktikoak zela itzen dian, ez? Hortan, bueno, trebatzeko, ero hortan, jazteko, ez? Bihar hori, identifikatzen duzula ulertzen dut, ez? Kontuan hartuko, apuntauko, egize esan, aipatu da, behin baino gehiagotan, ez, klabia dala, ez, nolakotasun horretan, ero nola eitzen dian gauzak, hor, bueno, ba, prozesuen arrakasta ero prozesuen, biziraupena jokatzen dala, eta zaintzaren kontu hori, ba, ez, presente eukitzea, eta gero hor hori nola egiten den, ba bai, ez, ezinbesteko, ero, bai, ba, bermatzeko, ez, prozesuak, jarraikortasuna edukiko dabela, ez. Bueno, eskerrik asko Izaro, Peio eta Isa. Hemen itxiko bai, ixteko, bueno, ba, ohar batzuk, lotuta hurrengo saioei, bai. Beñatek hasiera hasieran txatian konpartidu daben orrialde horretan agertzen dira, zeintzuk dian hurrengo saioak. Bigarren saioa deitu duena, urtarrilak 15ekoa, tokiko ekosistema eraldatzaileak lantzeko tresnak eta esperientziak deitu dugu. Hor lehenengo parte baten Eneko Etxezarretak Ekofabrikako kidea dana eta EHUko gezkiko ikerlarisa konpartiduko hau iaz Ekofabrikaren baitan egin zan, bueno, ba, ikerketa proiektu bat, eta hor azaltzen dana da, bueno, emoten da marko bat, ez, udal batek, ekonomia sozial eraldatzailean, ekonomia sozial solidarioan, bueno, ba, hor, ba, noraino ailegau ahal dan, ez? Ba, hornitzaile batzuk ero klausula sozialetatik, ba, edanaz, hor, ba, konsumitzaile izan ahal dala, baina, esate baterako Peiok, lehen ipini den adibidea, ez? Ba, kirolan eremuko, ez? Kooperatiba integral bateko, bueno, ba, kide eta sustatzaile be bai izan ahal dala, ez? Eta finantziatzaile eta, kontratua emon, eta, bueno, ez? Ba, horraino, ez? Orduan hor graduazio bat ikusten dugu eta ez da bata ero bestia, baizik eta, bueno, abaniko guztia, ez? Eta gainera, bai, arloka, ez? Egin ahal dan gauza dela, ez? Kirol esparrua izan ahal da, zaintzaren esparrua izan ahal da, energiarena izan ahal da, ez? Elikadura burujabetzana. Eta gero horri lotuta, ba, bi esperientzia, ez? Zumaiako telekomunikazio sare, publiko komunitario kooperatiboa, azalduko du Xabier Garmendiak, Abaia kooperatibatik, eta gero, Jone Alastueyk, Pirinioetako, herritarra da eta Uztarrotzeko alkatia, bueno, ba, Pirinioetarako dauken be bai, ba, egitasmo bat, konpartituko, ja, esperientzia konkretu. Esan, izena emon beharra dagoela, saio bakoitzerako, eta hor webgunean lotura horretan behintzat konpartitutakoan hor emon zeikiela izena, baina, webinarreran danez eta bakoitza saio autonomo moduan eratzen danez, berriz izena emon beharra dago. Dana danez jasoko duzue, emailean be bai, baina, Ekofabrikako datu basean, gordetzen dialako zuen helbideak. Eta azkenengo saioa, ja izango zan lotuta, udalgintza sareak lurralde garapen eta kohesiorako, ja sare logika horretan eta lehen aipatu duguena, eukiko gurekin Jabi Azurmendi barkatu Barakaldoko alkatia eta udalbiltzako lehendakarixa, eta berak, udalbiltza, dauzken egitasmo eta udalbiltzaren, bueno, ba, asmoen berri emongo esku, eta gero Kataluniatik edukiko Xabier Rubio eta, Bethlen Parés, ba, honek dia, Xarxa de Municipis per la Economía Social y Solidaria elkarteko kideak, eta bueno, berak euren esperientzia bai konpartituko debe. Eta azkenik hor saio horretan be bai, Leide Eudabek, Lehendakari Kooperatiba eta Olatu Kopeko kideak, bueno, ba, proposamen bat, egingo dau, ba, udalak saretzeari begira eta, ba, orduan, bueno, ba, animau izena emotera bakoitzean eta, hor hemen presente eukitzea, guk ingo genuena da, hemendik eta bigarren saiora, ba, gaur hemen berba egindako gauzak, eta nik uste dut oso interesgarriak eta klabe asko bota dituzela eta horren sintesi bat jartzen saiatuko ga, ba, lehen, ez? Ba, ildo honen, orrialde izetea nahi daben horretan, Beñatek konpartidutako horretan, lehenengo saioan sintesia dago, saio honen sintesia bai jarriko, Isak, helarazten bosku beran presentazioa banatuko, eta bueno, ba, hor jungo hor nintzen, ba, gure ustez interesgarri dian gauzak. Eta nire aldetik, ba, besterik ez, eskerrik asko, gauza asko kinoian, ni behintzat oso gustura egon naiz, oso gauza interesgarriak uste dut urten diala, eta espero dut, ba, hemen jarraitzen egon dian, ba, 40 inguru, oin 27 geratzen gazen honetan, baina 40 inguru egon dian momentu baten, ba, eurendako interesgarri izatea, eta izena emon daben danak be bai, ba, gerora ikusteko aukeria daukenez, ba, ikustea, eta, ba, ildo honetan esperientziak eta jakintza konpartitzen jarraitzea. Eskerrik asko eta ondo izan, hemen laku bat ematen azken hitza nahi daben, izan deixela. Eskerrik asko zuri, Ariane. Eskerrik asko. Agur. Agur.